bat abiatu berri dugu, orantxen, haren emaitzetatik abiatuta aldaketari ekiteko. Beraz, gaurko jardunaldi hau ezin hobeto etorriko zaigu. Beraz, gehiago luzatu gabe, eskerrak eman nahi dizkizuet, gaur hona etorri zareten guztioi, pantailaren atzean entzuten egongo zareten guztioi, eta nola ez, gaur hemen zuen esperientziak aurkeztu eta eskuzabaltasun guztiarekin besteoi bidea erakutziko diguzuen hoi. Foru Aldundiari eta oro har gaur hemen erabatera ego dituzuen hoi. Eta amaitzeko, eskerrak beroenak, oinarri jardunaldi hau Zumaian antolatzeagatik, eta horrela gure proiektuari bultzada ematen laguntzeagatik. Goiza emankorra izan dadila. Eskerrik asko. Bueno, nik uste ez dutela altura problema hori eukiko. Espero dut entzungo dara. Bueno, egun ondanoi. Oinarrin izenean pixkat gaurko jardunaldi hau kokatzia edo gure gendune hasieran, hori izango da pixkat nire hitzartzean oinarria. Sarreran banatu den jardunaldiko esku horri edo horretan azaltzen dana kontatuko dut pixkat. Hortxe idatzitza jasoko zuen bai, hemendik bueltan, etxian, patxada gehiaukin agian gaurko arixei tiraka jarraitzeko. Egizko esan, azkenengo urte honetan, ikasturte honetan, aurreko martxoan pandemia egoeran sartu ginenetik, asko hitz egin da eskola kirolaz ez, eta hortxe egon da, matraka bai, momentu batzuetan eskola kirola egitea posible izan da, beste batzutan geldik egon da, eta guk ikusi dugu, eta baita oinarriko herrietatik hola jaso dugu be, aurtengo urtiak gorabera horreik tarteko interesgarria dela ez, eskola kirolari buelta bat emateko, hausnartzeko, aukera hartzeko. Hortaz, oinarri sustatzen ari den herri hezitzaile horreitako behar horrei erantzunez, gatoz gaurkoan ona maiteke ondo esan dauen moduan, eta pixkat oinarritik egiten dugun irakurketa bada eskola kirola, badala hori, eskola kirola dela eta ez kirole eskola, ez? Oinarrin uste dugu eskola kirolak zelabait balioen hezkuntzarako tresna izan behar dauela. Pixkat kirolan bidez, elkarbizitzarako oinarrizko baloriak, euskera, berdintasuna, aniztasuna, parte hartzia, eta naturarekiko kontaktua lantzeko tresna, ez? Horreik die oinarrian, esango duken, ez? Daukogune zazpi giltzarriak, eta uste dugu eskola kirolak be, norabide horretan ekarpena iteko proiektua diela. Ulertzen dugulako, hezkuntza ez dala soilik, ez? Eskolaren edo familiaren egitekoa, badala egiteko zabalau bat, eta eskola kirolan bueltan bebai, herri eragileetatik eta hezkuntza komunitate zabaletik eragin behar dugula. Azken finean, hau da pixkatez, herri hezitzailea ulertzeko oinarrin daukogune filosofia, eta hori gurako duke zabaltzia eskola kirolaren eremura bebai. Eskola kirolaren proiektuan, eskola eta familiak egoteaz gain, udala, zein herrigintzako eragileak barnebildu lehizkela pentsetan dugu, eta modu honetan herri hezitzailean norabidean urratsak ematen jarraitu, ez? Sentitu gutako bakoitza, izan udaleko kide, izan guraso elkartekoa, edo eta eskola, edo herriko beste dozein eragile bateko kide, bagarela hezitzaileak eta hezigarriak aldi berian, ez? Egunero egiten dugun horretan, ezten dugula. Eta bai eskola kiroleko proiektuan dauzen hezitzaileak, izen horregatik bakarrik ezten dauela. Eta hortaz, pentsatu behar dugula bebai, ze modutan edo ze baliotan oinarritzen den gure proiektua.
Hori kontutan eukita, uste dugu, zelabaitxeko ipar konpartitu bat adostia danon artean eskola kirolaren bidez, ze norantzatan joatia nahi dugun, honek komunitate kohesionatu bat eta hezitzaile bat lortzen lagundu halko duzkula. Zentzu hortan, eskola kirol hori, eskola kirolan proiektua hezitzailea izan dain, kirola bere horretan, helburu izatetik, balioen hezkuntza lortzeko, lehen aipatu duten moduan, balioen hezkuntza lortzeko tresna izetera pasau beharko litzakela pentsetan dugu. Eta honetarako, uste dugu ezinbestekoa dela eskola kirolean parte hartzen dauen sujetu guztiak prozesu honen parte izatea, ez? Bai, eskola kirolaren erdigunean, batez be, aurra eta bere beharrak jartzia, eta aurra eta bere beharrak jartzea hitz egiten dugunean ez soilik gure begiradatik edo helduen begiradatik ez, uste duguna zeintzuk dien aurren beharrak, baizik eta aurrei eurei bebai, eskola kiroleko prozesuetan sujeto aktibo izateko guneak sortzia. Eta bestalde, zelabait hezkuntza komunitatean eskola kirolaren bidez lantzia nahi dugun horren inguruan adostasun bat lortzia. Eskola kirola ezten dauen gunia izanik, aurren hezkuntzak eta baitza helduenak be moduetan, ezten dauen moduetan eta balioetan begirada jarri behar dauela pentsetan dugu, ez? Eta hortan, aniztasunan errespetua, parekidetasuna eta aukera berdintasuna uste dugu zentruan egon beharreko oinarriak diela. Edo behintzat bai, abia puntuko balioak. Lehen aipatu duten moduan, egiteko moduetan aurra sujetu aktibo izan den, erabiltzen dugun moduetan arreta jarri behar dugula pentsetan dugu, eta hori da oinarritik egitea gustoko jakun ekarpena eskola kiroleko proiektuetan, ez? Hau da, aurrak eurak, eskola kiroleko erabiltzaileak eurak, sujetu aktibo gisa erdigunean jartzia. Eta gaurko jardunaldi honetan, ez, eskola kirolan inguruko hainbat eredu ezautuko ditugu, baina, badakigu, uste hemen gauzen danok gero tokian toki eta bakoitzak daukon ezaugarrien arabera eraiki behar dela eskola kiroleko proiektu hori, ez? Gaur hemen hainbat eredu ezautuko ditugu, baina seguramente ez dira bere horretan esportagarriak izango beste herri batera bere horretan, eta oinarri hori kontutan eukitzia uste dugu oso garrantzitsua dela. Hau da, tokian tokiko prozesu, eraldaketa prozesuak izatea martxan jartzen ditugunak. Eta guzti honetan, kirola, ez? Eskola kirolean dauen elementu garrantzitsua bada kirola, eta kirolaren inguruan uste dugu hausnarketa bat eman beharko dukela, ez? Azkenean, egungo gizartean kirolak daukon garrantzia eta presentzia, eztabaida ezina dela uste dugu, eta baita eragina bai. Horregatik, pentsetan dugu horren inguruan hausnartu beharko dukela, eta zelabait kirolaren inguruko ikuspegian kirolaren ikuspegi hegemoniko horretatik pixkate aldendu eta zelabaitz gehiago, gozamenetik, aurren parte hartzetik eta aurren begirada horretatik eraikitako proiektuetan indarra jarri, ez? Eta ez horren beste edo saiatzia bintzat, mezu hegemoniko horrek trasladatzen dauen lehiaren, beti irabaztearen behar horretatik gehiago urrunduko dien proiektuak sustatzia. Eta hortan saiatuko gara, nik uste gaurko adibidiekin, hortarako gakuak atarako ditugula, eta aurrerantzian oinarritik, bide laguntza horretan, hemen zauzien herrixetan, eta agian hemen ez dauzenekin bai, bide hori egiten saiatuko gara, beti hori, txikiaren neurritik eta aurrak erdigunean jarrita. Eskerrik asko. Sondo, eskerrik asko, Amaia, Iñaki, jarraian igual hizlariak igotzen juten bazeate mesedez.
aurkeztu ingo dizkizuet. Batetik, Unai Asurmendi Etxarte, Gipuzkoako Foru Aldundiko planifikazio teknikaria daukagu. Egunon, Unai? Gero, Amaia Elizondo Martiarena, Gipuzkoako Kirol Egokituko Federazioko ordezkaria. Egunon, Amaia? Eta azkenik, Anju Martínez de Rituerto Arregi, gorputz heziketan lizentziatua eta 29 urtez derrigorrezko bigarren hezkuntzako irakaslea. Orduan, zuena da hitza, eta bukaeran izango duzu tartetxo bat, galderak eta ekarpenak iteko. Ados? Hemendik ingo zu? Bai. Hau zuria da, ezta? Eskerrik asko. Bueno, bat, oindo? Ez, entzuten da, ezta? Bale, bueno, lehenbizikoz eskerrik asko Oñorriri, gonbidapena iteatikan. 15 minutu eman dizkiate, orduan apur bat urdin nagoz, berez hitzeiteko joera handia daukat eta gauza asko esan nahi dut oso denbora gutxian. Orduan, barkatu berborrea azkarra eta korrika ebitzia. Zorionez, gehiengoak ezagutzen gara eta deitzen bagaituzue, ara jongo gara gure unidad mobilarekin, bale? Maiazu, 15 minutozkat bost dauzkadanean, maiazu denbora, bale? Hau nola da? Hola, xerta? Bale, bat bita iru. Bueno, nik 15 minutuan 3 gauzen goitut. Kokapen kontzeptual txiki bat, txalotu nahi dut orain arte egindako ibilbidea, ze gaur buru belarri jarriko gara zer falta dan, eta iruditzen zait jarri bardala balioan zer egin duzuen bereziki. Duzuen hortan azentua ipinen nahi dut, zego aldundia gara, eta guk ez dugu eskola kirola egiten. Egiten dutzuena zuek zarete, guk asko jota eragin, sustatu, proposatu, baina lehen lerroan zabiltzatena zuek zarete, eta nik uste dut hori gaur balioan jarritzen saiatuko naizen gauza badala. Eta bukaeran proposamen txiki baten goizuet, spoiler txiki bat, aurten aldundiak egiten ari dian gauza, baina publikoki ateko gara, eta orduan gaur primizia txiki batzuk emango izkizuet. Konforme? Eta aldela bukaera inspiratu eta inkluso ondo pasatzen baldin badugu, apozik jungo naiz. Burrukan ari naiz. Ez du lortzen? Jesus. Bale, kontzeptualizazio hortan, lehenbiziko kontzeptu hauetan 2 gauza nahizkizue jorratu. Bat, jarduera fisikoaren sustapenaren paradigma aldaketa dator, pixkat Oñorritikan adierazi digutena, sarea, tokia eta ekitatearen ikuspegian, eta hau netzako da metafora bisual txiki bat, esplikatzeko hau dela jarduera fisikoaren orain arteko sustapena. Aipatu duzu eskola kirola ezigarria dela, osasungarria izan daiteke, edo baloretan ezi, eta justo kontrakoare bai. De hecho, pentsatzen dugu igual, hegemoniko hitza aipatu duzu eta hegemonia hortan berezik igual, orain arteko eskola kirola, jarduera fisikoa eta kirol politika honen inguran jundira. Erdigunean gizonezkoa, txuria, futbol zentrismo ikuspegi batekin, hori bakizu zein dan ordan, da ze balore transmititzen digun, eta ertzetan geratzen dira igual ekitatearen ikuspegiakin diputazioak txertatu nahi duen paradigma honetako kontso batzuk. Datuak azkar eta motxian, horre piramide inbertitua, jarduera fisikoaren sustapenean egun 125 hirugarren adinekoa da, Gipuzkoako udalerritan erdila 2005 biztanle baino gutxiago dauka eta gure politika nahiko urbano-zentrista bilakatuta dago, 155 patologia kronikoa dauka, 110 etorkina dira, 105 RGIa kobratzen dut, eta bare hor pobre ez ofizialak 115 bat diranak, desgaitasuna 110koak eta aniztasun sexualaren inguran oso datu gutxi dauzkagu, haintxe gaituzekin gabiltza eta azgare lortzen ari hendikan informazio asko. Hau da orain arteko kirolaren politika. Eta hau da orain arte igual nahi gabean edo gatozen lekutikan egiten ari garena. Orduan hemen galdera polit bat. Ze gorputz falta zaizkigu gure eskola kirolean? Borrokan ari naiz. Bale, onda. Bale, Oñorrik planteatu duen behetik gorako paradigma sarean lan egitea, munduko osasun erakundeak planteatzen duen ikuspegia da. Orduan hemen ekarri zuen diapo hau, ez dizuetan esplikatuko, baina hemen balioan jartzen dirana da sarean lan egitea, arazo konplexuei, soluzio konplexuak eman bartzizkiola, behetik gora egin behar dugula, eta datu puntual berri bat, netzako eskola kirolak arreta ipine barko dira, eta da, lehenbiziko aldiz, 2020an publikatu dutenean, 0,5 urteko jarduera fisikoaren sustapenerako irizpideak eman digute. Honek, ematen digu igual perspektiba berri bat, zain arte eginan Benjamin Alebinei buruz hitz egiten, eta behar bada, irikin barko dugu espektrua.
Hau paradigma berriaren ikuspegia da, paradigma berri hontan pasatu behar dugu kudeatzaile izatetik erraztaile izatera. Bezeroak eukitzetikan, bezero horiek buru jabe bihurtu, eta lehen esan dugun bezala, umeak erdigunea jarri eta protagonista bihurtu. Paradigma horretan jak kiroletakook ez du gauzak antolatu behar. Sarean besteekin, hezkuntza teknikariarekin, igual ikastetxeko orientatzailearekin, udalak elkarrekin antolatu beharko dira. Orduan, paradigma erabat aldatzen da, bai, unidirekzionala izatetikan, sarelan ikuspegi batekin. Hori, paradigmaren kontzeptuari dagokionean. Eta bigarren kontzeptua, gero gure atzetik etorriko dian ponentekin sartuko naiz. Gaur, eskola kirolari buruz hitz egiterakoan, hitz egingo dugu multikirol programetaz. Ikastetxeetan bereziki garatzen diren programa dira, ikasturte guztian zehar, gainontzeko beste ikastetxeekin. Baina eskola kirola hori da, edo da eskola adineko kirola. Hartzen dugu dekretoko, pandemia garaian egon garen eskola adineko kirola, eskola kirola, eta are gehiago. Hori guztia, ekintza antolatuei buruz ari gara hitz egiten. Eta ez antolatua, han, OMSeko ikuspegi horrekin, markatu izuet, kale jolas autonomo librea, estrategikoki iruditzen zaigun linea bat izan beharko duela. Orduan bai, gaur, ibiliko gara, bereziki, eskola kirola, hau da, ikastetxeetan garatzen dugun eskola kirol programa komunitario horietaz, baina eskola kirola behar bada hori guztia, inkluso igual saltoa da, kirola kendu eta jarduera fisikoari buruz hitz egitea, bai? Azkar nijoa, hau donak pentsatzen dut ulertzen dela, orduan, nijoa. Bau importante eruditzen zait, leno esan dizuedan bidetik junda, bai? Uste dut, balioan ipine bardiela 30 urte hauek, niretzako ikuspegia horixe bera da, edalontzia erdi beteta dago, eta gaina izan gara pixka bat a kontrakorriente. Jarriko dizuet, hori zer da? Granadako eskolak, azkarri giguaz. Batatzea, eskerrik asko. Hau da, Granadako eskola kirola. Euskadin, 80 hamarkadan okurritu zaigun ikastetxeak izan zitezkeela eskola kiroleko hastapen gune bereziak. Hoi da, la hostia. Hori hemen normala da, hemen hasten gara diskutitzen, diputazioak ez du egiten, udalak ez du ipintzen, baina abia puntua ikastetxeak izatia, hostia, irautza da, Hori adiez balioan ipiniko nuke, bai? Egia da, Jesus, burukan ari nahi zonekin, Zer da hori? Gipuzkoako euskalkien mapa. Ez. Diputazioarentako eskola kirol antolaketa guneak. Esan dizuegun oinarriko ikuspegi horrekin iruditzen zaigu eskualdeka lan egitea izango dela eskola adineko kirolaren konponbidea. Orduan, Gipuzkoa 18 eskualdetan banatuta daukagu, eta spoiler horretan adieraziko dizuet, gure ahaleginak bide horretan hasi dira, zenbait lekutan, igual ofiziala ez du egin, baina hemendik jungo gara. Ez zaigu iruditzen berdina izango dela Amezketako eskola kirola, edo Intxaurronda auzoko eskola kirola. Orduan ikuspegi horiek oso aintzat hartu ditugu. Ez biztanle kopuruarekin bakarrik, baita sozioekonomikoa, kulturalak eta bestelako ezaugarriekin. Positiboan, lehenengo puntua eta maiuskular dago horregatik. Tokiko hezkuntza komunitatea eta egitasmo partekatua. Zenbat udalerritan ikastetxeek egiten duten olentzero da niretzako indikadore oso ona. Zergatik, ze gure proiektua izango da eskola kirola, udalerri askotan ikastetxen arteko proiektu komunitario handi eta ikasturte guztian ematen dana. Eta hori da, bereziki gaur balioan jartzen nijoana. Bereziki da zuek egin duzuen lana. Gero jarraian, iruditzen zait, kirola noiztasunereko joera hor daukagula, daina inkluso kirola kendu eta jarduera fisikoa. Euskarak dauka hitz jolas oso politak, jokoa eta jolasa. Nik uste dut jolasaren berreskurapena izango dela igual hurrengo urtetako ardatza. Igeriketa sustapen kanpaina. Gipuzkoa da Espainiako erreinu guztian, sustapen kanpaina daukan, udalerri bat bestek ez dute egiten, baina orokorrian gure seme alabek, LH bat 2 eta 3an, zorionez behartzen ditiegu igerilekura jutia. Horrek kriston balio dauka. Eta ez igerian ikastetik bakarrik, Zenbait ikaslek ez lukete bestekalak aukererik eukiko ikastola orduan ezpadia juten. Gipuzkoan ezin da futbola egin bakarrik. Que mi hijo quiere hacer fútbol, digo, ya, pues no se puede. Derrigortuta dago multi egitea, bai, derrigortuta dago. Eta eraztunak ez eskigu erortzen, derrigortzen dugu. Nahiko duguna da, hurrengo urteetan, igual gainontzeko modalidadea derrigortu, eta hor, zorba daukagu, sesaski, esku futbol eta areto futbola, eta rugby, araututa dauzkagu eta derrigortuta dauzkagu,
Baina zorionez oraindik futbola bakarrik, igual batzuk egiten digute, eta ez ditugu behar dian ikusketak egiten eta motz gabiz, baina teorian eta legean behintzat ez dugu uzten. Eta zeuek izan zarete aldaketaren ardatz importante bat. Pasatu zarete lehiaketak egitetik topaketak egitera, jokoetatik jolasak planteatzera. Orduan Aldundia itxen ari dana da, zuei segi, ez pentsa Aldundia markatzen dunik politika bat. Aldundia zer da? Gipuzkoako gizartearen islada bat. Guk jarraitzen dugu, Anoeta estadio €1.000.000 jarri dugu. Eta eskola kirolean, 691.000 euro dijoaz, bat udaletxe zuzenduta. Orduan, se nos ve el plumero. Baina, bueno, ikusten zaigu gizartea berare modelo hortan dago. Olako jardunaldi gehiagoz eta gero, dikotomia hortan, guk ere egin dezakegu. Azkeneko urtetan saiakera egiten ari gara, eta gero spoilerra aurkeztuko dizuet. Eta azkeneko puntuan jarri dut, eta Amaia seinalatzen dut, Ekezarea eta ekizarpena, kirol egokituaren ikuspegian, eurak hasitakoa guk gero atzetik junkatzaile, baina ere uste dut balioan ipini barreko kontu badala. Hau da, inkesta bat egin dizuegu, jakiteko pandemia egoeran eskola kirolekin ze pasatzen dan. Matraka handia auki dugu, Urkullu atera da orain bai oainez, orain Gorrian Basar ezin duzu, hezkuntza sailak ez zigun usten urrian, gero usten zigun, seikoteka maskariakin, distantzia 2 metrokoakin, kontatu gabe, alan dabe, Gipuzkoako 186 ikastetxe zarete LH-koak, urte normal batean 185 ematen duzue multikirola, eta urten 162. Eta inkluso batzuk Gorrian ere, alternatibak ematen ari zaizkidezue umiei. Orduan, etzako guzti hori txalo bat, da bereziki, zuentzako txalo berezi bat, bai? Ondo noia? Bale, beti gora esan dizuegu, paradigma aldaketa, ekitatea egea, jolasa politiagoa eta guzti hori, ezta? Hori nola egiten da. Galdera potoloak egiten, batzuek entzuna zuen jona izanean zuen udalerritara, zuen ikastetxetara, galdera potoloak egiten hasi behar dugula. Baina galdera potoloak egiteko baino lehen da, nork egin behar dizkio galdera potoloak. Eskola kiroleko koordinatzaileak? Ez, ikastetxea zein da, guraso elkartea, umiak, edo klaustroa. Ez udala zein, kirol teknikaria, zenegotziak edo plenuak. Nik uste garaia meloi hori irikitzen hasteko. Orduan guk edozein gogoeta, 3 eje hauetan plantatzen dizuegu. Nork, non, zertarako, hau da, helburuak ondo zehaztu behar ditugu, badakagu dekretu bat, eta helburua jartzen du. Baina helburu horiek bat itzen dute herri horretan, ikastetxe horretan egin nahi danarekin. Eta nolakoa, hori da bukaeran. Askok adibidez beti, jorgu nahi dugu oinatiko gutura juridikoa. Ez, hori oinatikoek egin duen hausnarketa baten ondorioz sortu den gauza bada. Tokian tokikoa bakoitza egin barko zuen gogoeta hori, begitara begiratu, galderak ondo egin nork egiten dituen galderak, eta behin erantzuna darenean, erabakien arabera, iritsiko die nolako gauzak egitera goazen. Noski Aldundiak eje bat martatuko dizuela, baina prozesu hauek, burujabetza prozesu horiek gabe, ez dute arrakastarik eduki behar. Dakigu, 30 urteko ensaio horror daramagu, error asko egin ditugu, asmatu ere bai, orduan asmatu dugunotan ikusi dugu, gero ez da prozesu zu motelean egindakoak, gero ez da bataitza erikikoak egiterakoan, emaitzak irankorragoa die, solidariagoak ia, eta inkluso umiak erdigunean jartzen dituztenak, bai? Beste metafora visual bat, ikusten zuek gutxi hitzeiteko metafora karrizkizu dela, bai? Galdera potolo hauek egin behar ditu, Gipuzkoa berak, edo Zumaiak bera udal bezala, edo Zumaienak ikastetxeak bera. Ze nahi dugu pasatzia gure seme-alabekin, beraien kirol astapen prozesua. Lehenengo argazkia nahi dugu, eta lehenengo argazkia da monokultibo intensibo goiztiarra, gero ez da lehenago hobeto, ointxe batek komentatzen zidan, federazio batek plato grande con 56 lehenago hobeto, edo nahi dugu ondokua, garaian garaikua, tokian tokikua, berantiarra eta bereziki anitza. Hori da galdera, potoloena, eta badirudi horreixa dala, baina ez pentsa. Bide horretan, bide horretan grafikatxo hau aurkezten dizuet. Grafikatxo honen proposamena da, guk diputazio bezala, eta bereziki EHUk egiten ari dan lan zientifiko baten ustuketatikan, planteatuko diogunak Gipuzkoako gizarteari eta bereziki tokian tokiko eragilei. Zeintzu dira, 3 epe, 8 urte arte jolasa lehen etxi, 8 urte baino lehen estrategiak behar bada ez dira kirol antolatukoak izan behar,
hor behian txikian dagona, eta igual handiago pintatu behar nun, baina PowerPointakin burrukan ibili naiz goizeko 6 eta ez dit denbora eman. Jolasa lehenetxi jokoa baino lehenago, bai? Ez du jolasten, sekula baino ekintza antolatuago daukagu, eta sekula eta obesidadea etortzen zaigu, nahi obesidadea ez dit inporta, kontua da umeak eta gero eta inaktiboagoa dauzkagula. Zehozeik gaizkiten ari garen seinale. Inoiz baino eskaintza gehiago, inoiz eta inkluso partaidetza altuagoa, baina denbora efektibo erreala inoiz baino gutxiago. Lehenengo etapa, 8 urte arte. 8 urte baino lehenago ezingo luke lehiaketarik egon, hori da nahi duguna mahai gainean jarri. Ez dakigu lortuko dugun, baina behintzat gure abia puntua hori da. 8, 11 eta 13 izan daiteke, ze evidentzia zientifikoak 13an ipintzen du. Lehenbiziko espezializazioak modalidade batetan 13 urtekin egin beharko liateke. Ez gara atrebitu 13 jartzen. Ze gaur egun badakagu nolaiteko lastre sozial bat eta 11an planteatu dugu. Eta 16 jarri zuet, hola, fijo diskontinu hori, eta gorrian bakarrik errendimendua jarri dut. EHUko inkestan oso bi datu esanguratsu dare. Gurasoen erdia galdetuta pentsatzen du bere seme alabek iritsiko dira errendimenduko zerbait egitea. 100 iristen da Gipuzkoan. 100 begirako modelo bat nahi dugu, edo jende gehiago hori begira dagoen modelo bat. Ba hortxe botatzi zue galdera, eta pentsatzen dut hemen eztabaida hori ez dugu laukiko erantzuna zein dan. Sobrau. A ber, hemen. Mandoa botako dizuet zagarontzira. Bale, zer egin behar dugu diputaziotik, edo zer egin araziko dizuegu, berriro esan da, guk ez dugula egiten, baizik eta eragiten dizuegula, bai? Saiatu behar dugu galdera potoloak egiten egin behar dian lekuan. Gipuzkoan zeintzuk dira galdera potoloak egiteko lekua, Batzar Nagusiak. Han, laburtian behin, gustatu edo ez gustatu, aukeratzen ditugu gure ordezkariak, eta haiek dira gure ordezkariak gai potoloak erabakitzeko. Eta orduan foru arauak diskutitu, eztabaidatu eta onartu Batzar Nagusietan egiten dira. Eta iruditzen zaigu, Bilduri, PSOEri, Podemosi, eta hauek galdetu behar diegu ze eskola kirol eredu nahi duzuen. Eta orain arte, herri ikusten dugu, kirol politika guztiak ez daukatela partido politiko batekin inongo binkulazioa. Osea, danak tangentziala dira. Osea, ez dago koherentzia bat. Orduan, eztabaida hori piztain saiatu gara, gure zuzendaria horrekin buru belarri dago, eta hori da egingo dugun lehenbiziko saiakeria. Aurten abitxu nahi dugu, eta legislatura bukatu baino lehen nahiko genuke norma foralauki. Zergatik? Datorren urtean, eztabaidatzen da jarduera fisiko kirol legea. Lege hortan, urtetan jungaren eskola kirolen aldeko irizpideak aldatzen baldin badijoaz, okerrauko ukiko dugu. Dekretuan, eskola kirolekoan, da 88ko legean, jartzen du ikastetxea dira leku lehentasunezko guneak. Hori igual galtzen baldin badugu redakzio berrian, igual asko galtzen dugu. Orduan, lehenengo burruka hortik dijoa. Eta bestietan, basan dizu dana, futbola ezin daiteken bezala egin bakarrik, nahi dugu igeriketare ezin izan ale egitea. Baliabideak berrantolatuko ditugu, aurten A1 diru laguntza udaletxeei ezberdina ingo dugu, atzo askok ja sufritu gaituzue aplikazioan, multikirol taldeak jarri ditugu lehenbizikoz, asko galdera indigue, baina aplikazio otikan lehenbiziko aldiz pasatuko dugu honestia, partaidetza kopuruak eta taldeak, eta multikuak, eta ez igual udalerri osoko gainontzeko eskola kirol jarduerak. Eta bereziki, hori, tokiko berregiturak eta eskualdeko gogoeta eta hausnaketa prozesuak. Foru arauak bi oinarri dauzka. Berdez dagona lehenetxi, ikastetxian pasatzen den eskola kirola lehenetxi, hau derrigorrezko bihurtu, daukan konsekuentzia guztiekin eta dauzkagun burruka guztiekin hainbat federaziorekin, baina derrigorrezko bihurtu nahi dugu, eztabaidatu beharko dugu, baina gure asmoa hori da. Ikastetxean pasatzen da horretik jartzen du eskola kirola, ze badirudi igual bi aldiz esan da hobetu ulertzen dela, ikastetxeko eskola kirola lehenetxi, eta gainontzeko guztia saiatuko gara antolatzen, baina osagarria izango da. Noiz arte, zedin arte, 12 urtera arte, infantilekin zeitzen dugu, hori etorriko da, ikusiko dugu, bai? Eta berdez, plantatzi zudana berriro, kale, jolas, autonomo eta librea, guretzako oso eje importantea da. Eta guzti hau zertako, bueltatzen naiz usten baldin badit, abia puntura. Erdigunean, nolaiteko eskola kirol edo jarduera fisikoko jarduerak, lehen baino lehen, erdigunean ipintzeko. Orduan, estremotan edo kanpoan dauzkagunak denak barruan txartatzeko. Nahi dugu eskola kirol bat dena eta denontzako. Eta hoxe da guztia. kirolak@gipuzkoa.eus deitzen gaituzue eta neukiko gaituzue. Eskerrik asko guztioi.
du egiten. Vale. Hemendik hortik nahi duzuna, Hemendik nahiago ez du. Bueno, egun on guztioi, eta aurrena, eskerrak eman, Oinarriri, gonbidapen honengatik, eta, nolabait, Unaiek aipatu du, barneratu nahi dian kolektibo horien inguruan, nik desgaitasunaren inguruan hitz egingo dizuet. Eta, lehenik eta behin nahiko nuke bota, zenik hitz egingo dut pixka bat, nondik gatozen, zein den gaur egungo paradigma, eta pixka bat gero inklusioaren inguruan ere ekarpentxo bat edo egin nahiko nuke. Baina jakin badakigu herri askotan elkarte, guraso elkarte, udaletxe implikazioa badagola, eta ez dela dena irauli nahi, eta esan nahi ez danikan ezer egiten, baizik eta ekimen eta iniziatiba asko daudela begirada nitz horrekin, eta hoi jundadila aurretik beste guztiaren aurretik behintzat, ez? Gipuzkoako kirol egokituen federazioan dakaun helburu nagusia, azkenian da desgaitasuna duten pertsonei, kasu hontan haur eta gazteei, kirol aukera horiek sortzea, sustatzea eta eskaintzea. Abaniko zabal badaukagu, ze desgaitasunak asko daude, eta orduan, bai nahiko nizueke irudi bat jarri buruan mintzat, askotan desgaitasunaren inguruan nahi geanean gurpil aulkia etortze zaigu burura, eta hori badago, existitzen da, eta elkar bizitzan hala dago, eta askotan barrera arkitektonikoiek ere iraulin bardia, baina bai azkeneko urteetan, eta batez ere eskola kirolaren eremuan kontuatzen nahi geha, adimen urritasunaren barruan, trastorno mentalak diala, autismoak diala, baita desgaitasun sentsorialak, desgaitasuna bea anitza da, ez? Eta orduan, begirada hori ere pixka bat zabaldu inbar deula, ez? Eta eskola kirolean berdina gertatzen zaigu. Askotan egokitzapen eta hitz egiten dagunean, etortze zaizkigu normalean, ostras, ezin du hemen sartu, behar deu rampa bat, ate bat, ez, beste, hoi baino askoz zabalagoa dela, ez? Nundi gatoz gu pixkat, federazioak urrengo urtean 20 urte ingoitu, baino eskola kirolaren eremu hontan, gutxi gora bera 17-18 urte dia, guk federazioan eta beti aldundiaren eskutik eta babesarekin ikuste genula ohiko eskola kirolean desgaitasunak momentuz ez zeukala tokirik, edo familiak etortzen zianean federaziora, askotan esaten zutenak, bi seme alaba ditut etxian, zarrenak eskola kirolean oso esperientzia positiboa dauka, eta bigarrenakin desgaitasun badauka, eta galdetzen degunean ez daukagu erantzunik, edo ez dakite zer egin bardan, edo nola, eta hor utxune handi bat zeon. Eta orduan nolabait hasierako estrategia hortan, zegu Gipuzkoa osorako lana egiten deu, izan zen nolabait talde espezifikoak sortzea gune batzuetan, hori zalako bidea, behintzat aukera bat sortzeko. Diapositiba pasatzen baiazu mesez? Zergatik eta zertarako, ez? Batetikan eskubide bat dalako, eta oraindikan gaur egun aldarrikatzen jarraitzen degulako, desgaitasuna izan ala ez, eskola kirola egiteko eskubidea haur guztiek izan barko lukete. Eta oraindik, naiz eta asko aurreratu dugun, hor badaude oraindikan ahulgune batzuk, ez? Orduan, gure hasierako estrategia hortan, Gipuzkoako herri ezberdinetan, horrengo diapositiba pasako, mapa bat osatzen jungea urte guzti hauetan, eta, ez dakit oso ondo ikusten dan, baina, hor 6 txuri batzuk dauden tokietan, esango genuke arreta hori edo eskaintzen degula, eskola kirol egokitua
eskaintzen dela, eta orduan, hor, desgaitasuna daukaten aurrek, astean bitan, edo astean behin, edo hirutan, aur jarduerak eta aretoko jarduerak egiten dituztela. Zergatik talde espezifikotan? Momentuz, ez dalako posible desgaitasun eta dependentzia batzuengatik, talde normalizatuetan aritzea. Orduan, horregatik egiten ditugu. Gu ez gea, esaten dugunak talde espezifikoak bai ala bai sortu behar diala eta egon behar dutela. Nik uste, estrategia horretan, lantzen nahi gan estrategia horretan, beste aukera pila bat egon daitezkela, herriko eskola kirolean, gero kirol elkarteetan, kiroldegiko eskaintzetan, eta horren aldeko lana egiten nahi geha. Baina, hoxe ez, oraindikan bidea ziurrenik luzea izango da. Hemen mapa hontan ikus dezakezuen bezala, eskualde batzutan, unaiek esan duen bezala, pixkat eskualdeka aigea lanean, eta batzuk, nahiko eskaintza zabala edo behintzat ona esan dezakegu dagola, baina oraindikan badaude beste eskualde batzuk, hor goran ezkerretan pixkat urdina eta berdea ikusten badezute, momentuz, horrez dago ia eskaintzarik, eta orduan, hortan aigea lanean, ez? Orduan, Gipuzkoako sare hori osatzeko, oraindikan pixka falta zaigu, eta hortan aigea, ez? Mapa hau osatzerako garaian, gure artean askotan federazioan hitz egiten dugunean, guk barrera edo oztopo bat edo ikuste dugun tokian askotan da hezkuntza komunitatea zeurruti gelditzen zaigun askotan. Guk nahiko genuke geroz eta gertugo egon, ez? Baina ez dago herri batzuetan, lehen osan duguna, ez? Herri batzuetan hori aurratuta dago pausoi, beste batzuetan ez, eta hezkuntza komunitatea urruti sentitzen dugu. Azkenean familiak gure gana etortzen dira zuzenean. Eta guk uste dugu hor beste prozesu bat egon behar dula. Eskolatik hasi behar dela, eskolako kirol koordinatzailearekin, heziketa fisikoko irakaslearekin, PT-arekin, eta hor nolabait disiplina ezberdinen arteko koordinazio bat egon behar dula, ez? Orduan, nik uste hor badaukagula, hori indartu beharra daukagula, eta bide horretan, hezkuntza komunitatearekin, berritzeguneekin ere, eta elkarlan bat bultzatu behar degula, ez? Gure gaur egun nola ematen zaio arreta desgaitasuna duen haur edo gazte bati. Gazte esaten dut ere, ze guk momentu honetan 6 urtetik 21 urte bitarteko pertsonak hartzen ditugu. Zergatik 21? Momentu, orain 20 edo 21 izan daiteke, desgaitasuna duten pertsonak eskolarizatze aldia 21 urte arte izan daitekelako. Eta nola egiten dugu hori, ez? Desgaitasuna duen ikasle bat, edo nola izan beharko luken guretzat. Familiak, ikastetxearekin daukan harreman hortan, aipatu nahiko nuke, hor bi bide eukiditzazkegula, ikasleak etorri daitezkela batetikan ohiko gela arrunt batean, agian desgaitasun badauka, laguntzaile badauka gela hortan ordu batzuetan, baina bere ikaskideekin dago eta azkenean eskaintza berdinean dago, hortik etorri daiteke, agian ez dulako tokia bilatu eskola kirolean edo ez dulako ikusten beretzako aukera, eta bestetik aula egonkorrak. Hemen Gipuzkoan aula egonkorra ezberdinak daude herri ezberdinetan, desgaitasunaren arabera antolatuak daude normalean eta dependentzia maila altuko aurrak izaten dira. Ze gertatzen da, aula egonkorroiek askotan ikastetxetan daude, bai? Izaera inklusibo bat dauka horrek, espazio komunitario berdina partekatzen dutelako, baina askotan ez dago interakzioa, bai? Hor daude, ikastetxe hortan daude, beste eraikin hortan daude, baina batzutan bai dago interakzioa eta beste batzuetan ez. Orduan, hor ere landu beharrekoa, ez? Hortik etorri daiteke ikaslea, eta gure ustez, modu hoberena, disiplina arteko koordinazio hortan, azkenean tutorea, heziketa fisikako irakaslea, PT-a, hoien arteko koordinazio bat egotea, eta esatea, haur honek, azkenean lehen esate genuna, ez? Aurra erdigunean jarri, eta esan,
aurrorentzako zer behar du, ze aukera egon daitezke. Eta orduan, hor sartuko ginakegu azkenian, aholkulari lan modu bezala, hori da azkenian, gure erronka nagusia, ziurrenik hemendik aurretik ditugun urteetan, eta hor, azkenian, nolabait, aukera ezberdinak eskaintzea, ez? Eta hor egon daitezke, eskolainako kirol inklusiboa, nun ikasle horrek agian laguntza behar du, edo ez, egon daiteke, edo egokitzapen puntual bat behar du. Hau da, agian lanketa bat egin behar dugu talde horretan eta hilabetez laguntzaile bat eta egokitzapen batzuk eginda, gero laguntzaile hori atera daiteke. Beste batzutan laguntzaile hori, denboran geldituko da. Eta hemen ere argitu nahiko nuke, ze askotan laguntzailearena aipatzen degunean, iruditzen zaigu datorrela pertsona hori, egokitu behar gehala horta laguntzailea pertsona horrentza dela, eta ez, laguntzaile hori talde osoarentzat da. Orduan, ikuspegi hori ere pixka bat zabaldu egin behar dugu. Eta bestetik, ez baldin badago aukera eskola-adineko kirol inklusibo hori egiteko, egia da, eskolak kiroleko, espezifikoan, edo eskola kirol egokitua deitzen diogun estrategia hortan, hor beharko lukela. Ze egia da, esperientziak esaten digu, oraindik batzutan ezin dela denak toki berean, ordu berdinean, denekin batea, ze askotan daukagu inklusioaren irudi hori, baino ez da hala, ezin da batzuetan. Orduan, horregatik talde espezifikoena. Pasako dugu. Hori izango zen, aurretik aipatu izu dena pixka bat, nola egiten dugun guk arreta hori, ez? Eta gaur gustatuko litzaiak ere pixka bat, inklusioaren inguruan, ekarpen txiki bat itea, ze galdera botatzea izuet, eta bakoitzak bere hausnarketa ingo du, ez? Inklusioa posible dan, ze gaur egun, toki guztitan, hitzartze guztitan, inklusioa, hitza normalian dago, erabiltzen dugu esaldi batean eta bestean, ez? Gizarte inklusibo bat nahi dugu, eskola inklusiboago bat, baino zer ulertzen dugu guk inklusio bezala, ez? Inklusioa prozesu bat da, eta ez da egun batetik bestera ematen. Prozesu hori, laburragoa, luzeagoa izan daiteke, baina prozesu bat da. Eta horrek ez du esan nahi, prozesu horretan ez dianikan ematen izaera inklusiboa dituzten ekimen edo iniziatibak, ez? Nik lehen hitz egiten dizuen talde espezifiko horiek, baina talde espezifiko horiek momentu honetan, imaginatu gure herriko kiroldegia nahi egiten jarduera, astero hor daude, espazio komunitarioan sartzen nahi geha. Orduan, horrek esan nahi du, izaera inklusibo bat badaukala. Ez degula bakarrikan pentsatu behar, izan behar dula dena, ez denekin batea, denak jarduera berdina egiten, ordu berdinean, toki berdinean, ez. Osea, inklusioa hori baino askoz, anitzagoa eta zabalagoa da, ez? Zer behar du, ez dago errezeta magikorik inklusioa lantzeko. Aurrena nahia eta borondatea eduki behar da, eta bai, guk 3 osagai edo bai aipatzen ditugula inklusioa hitz egiten degunean, ez? Segurtasuna, baina nik uste dut edozein ekintzatan, segurtasuna bermatu behar dugu. Bestetik, benetazko, ez, parte hartzea, erreala izatea parte hartze hori. Ez, bai, hemen gaude denak, baina iskinean gehatzea hor, eta, ez bai, hor dago, osea, gukin, baina ez. Benetan, ez, interakzio bat egon behar du. Eta beste edozein jardueretan bezala, ondo pasatzea, osea, divertigarria izatea, eta motivazio hori mantentzea. Azkenian, desgaitasuna daukan edozein aurrek, hori bilatzen du, bai, ondo pasatzea, talde bateko partaide sentitzea, eta hoxe, azkenian, ondo pasatzea, eta behintzat sentitzea, hori, elraro, baztertutakoa, ez? Orduan, hori izango litzake. Bai. Bale. Kirol inklusibo, nola baiteko, beste zerbait,
nahi patu horrez, inklusio hortaz aparte, oso garrantzitsua dela ebai beste aurrak nolabait sentsibilizatzea, ez? Ze askotan, iruditzen zaigu ume bat dator eta denak egokitu bargea bere, beak dauzkan ezaugarri horietara, eta ez, egin behar deu, bea beste bat bezalakoa da, bere ezaugarriekin, denok dauzkagun historiekin, ez? Orduan, nolabait sentsibilizazio eta askotan eskolak kirola zaigeanean eta balioetan ez dea, eta eske hortxe dakau. Hoi baino puntu garrantzitsu goik, ez? Desberdinak batea egotea eta batengatik eta bestengatik ikastea, hoi baino elkar bizitza aberatsagoik eta balioetan ezteko tresna hobeoik ez da. Orduan, guk askotan aipatze dugu, ez? Gure talde espezifiko horiek behaiek ere izaera inklusiboa daukaten, ze desgaitasun oso ezberdinak daude, arraza ezberdinekoak denetik, eta azkenean ez dugu, guriak espezifiko izan arren, ez, ze inklusibo izan daitezken ere. Inklusioaren gai honekin, ez naiz gehiegi sartuko, baino egia da, azkenean bultzatze duna da parte hartzeko mota ezberdinak egotea, ze leheno aipatu detena, ze ideia garbi utzi nahiko nuke, ez da dena denekin momentu berian ez parte hartze desberdinak egon daitezke, eta horiek ahalbidetzeko aukera eskaini behar dugu, ez? Badaude parte hartze ezberdinak, egon daitezke guztion parte hartzea denak denekin, eta hori posible baldin bada oso ondo, baina beste parte hartze maila batzuk egon daitezke. Agian parte hartze paraleloa izan daiteke, espazio berdinean egon eta bat zerbait egiten eta bestea eta gero elkartu eta esan dut. Orduan, parte hartze maila ezberdinak egon daitezkela. Baina beti ere garrantzitsua da aukera izatea. Ze hori da, desgaitasunen kolektiboan guk urte guzti hauetan ikusi deguna, ez? Aukera dauka? Gero ikusiko du zer egin, non parte hartu ezer. Baina aukera badago? Orduan, hoi izango litzake, ez? Pixkat, azpimarratu nahiko nukena. Eta, azkeneko ideia bezala, aipatu nahiko nuke, denon ardura dela. Askotan, guk familiak eta etortzen diren, eta hau egiten bat, ardura denona da. Zena, gurea da, aldundiarena da, udaletxeena da, guraso elkarteena da, eta denona da. Zena, hau gizartean daun errealitate bat da, eta guztiona da ardura. Baina oraindikan badaukagu, ez, dikotomia hoiek, eta gu, hoiek, eta, nik ustez horren inguruan ere hausnartu barra daola, ez? Eta gaurko jardunaldi honek eskola kirola eraldatzen, izenburu daukan bezala, nik ustez eraldaketa hori ere egin bar degula, ez? Pertsona erdigunean jarri, kasu honetan aurra, eta ardura denona dala. Orduan, hoi bakarrikan nahi nun, hoi bakarrikan publi pixkate egiteatikan, sareetan eta nun aurkituko gaitu zuen, eta eskerrik asko guztiei. Erabili dezakezu zutik mugitu nahi batzea? Ez, hemendik. Bueno, egunon guztioi, mila esker etortzeagatik eta mila esker Oñerriri eskaintza hau egiteagatik. Ni naiz aditu bat ikusi duzue, DBH-ko irakaslea, esango zenuten ez, zerta atorren hau ez, eskola kirolai buruz hitz egitea. Ni DBH-ko gezik. Igual baino zigazuten, ni uste gertaxeagoa da nik keinu egitea. Ingo deu, zure aginte hartukoet, tak. Bueno, orduan esaten nun bezala, ni DBH irakasle bezala, batez ere infantiletako eskola kirola kudeatu nahi izan dut, egia esan oso DBH-ko ikastetxe gutxitan egiten da, baina nahi iruditzen zait eskolak baduela ardura bat
eskola kirolaren gaineko kontrol pedagogikoa eramatearena. Ordu, fitxak egiteaz gain, beti koordinatu naiz, kasu honetan alegin batez ere futbolarekin, intxurreko taldearekin, jarraipen bat egiteko eta guk nahi ditugun helburuak bete daitezen ez ziurtatzeko. Orduan hortik abiatuta guraso bezala dudan esperientzia eta gaia interesatzea delako eta irakurri dudanagatik eta teoriatik abiatuta, gaurko hitzaldia, saioa, zuekin partekatu nahi dituan osnarketa hauek. Orain arte, 3-4 herri eta ikastetxetatik eskatu diate, hontaz hitz egitea, eta egia esan, audientzia desberdina zan, gurasok nituen aurren, eta egia esan, zuentzako, seguraski ez da oso berria izango planteatuko izkizuedan gaiak, ez? Baina, horre ukiko dituzu, eta nik uste hainbat gai, bai izan daitezke, behintzat, ez, hausnarketarako baliogarriak izango dianak, ez? Etxoin bat atzea. Bai, hori da. Nik, nire ustez oso garrantzitsua da, paradigma baten aldaketa zaigea, eta egia esan, zama handia dugu kirola hitzaia hartzen dugulako oinarri, ez? Orduan, hasteko hasi beharko ginake galdetzen gure buruari, ze espero dugun eskola kiroletik, zer nahi dugun gure seme-alabentzat, ze askotan kirola entzutea, eta honaik lehen esan du, ez batzutan goi-mailako kirola etortzen zaigu burura, errendimentu kirola, lehia, eta guraso askok bai pentsatzen dute, ez hemen prestatuko duten nire semea, nire alaba, goi-mailako kirola izateko. 16.000 kirolaritatik bat iristen da profesionaltasunera, ez? Nik uste toi oso garbi uki behar dela. Orduan, eskola kirolaren helburua, eta hemen jardunalditan esaten nahi gehan bezala, beste helburu batzu bilatu behar ditu, ez? Pertsona hori, ikasle hori, gaztetxo horiek, aktiboak izan daitezela bere bizitzan zehar, eta beraientzat, elementua berazgarria izan dadila, beraien bizitzetan, ze hortik ez dira biziko. Orduan, hoi hasteko, eta gero baita ere, gu begirale, irakasle, guraso bezala, zeharremana dugun kirolarekin, ez? Pertsona aktiboak otegean, ez gehan, zale sutsuak otegean, nola bizi dugun baita ere kirola eta ariketa fisikoa. Eta gero baita ere, pentsatzea benetan, ariketa fisikoa kirolak, baote duen, ez? Heziketa integralerako tresna izateko balio hoi, ez? Eta nik uste bertan gaudenok hoi sinistu behar dugu. Hoi sinistu gabe, nekez egingo dugu. Esan bezala, eskola kirolaz, eta honaik aipatu du, 13 urteko muga hoi, nik uste 12-13 urte arte hitzeiten nahi gehala, zeia infantiletan normalen eskola kirola eskolen kontrolpetik kanpo gelditzen da, eta ia klubak hartzen dute ardura gehiena, eta adin horretatik aurrea kirolaia erabat federatua bihurtzen da. Eta horre gero aipatuko izuet, zen ikusten horre badugula zerregina, eta jende asko gelditzen zaigu kirola egiteko aukeri gabe, bakarrik errendimenduko edo lehiako bidea irikita mantentzen dalako, eta aisialdiko edo alderdi ludiko goa izan zezaken mugimendua ariketa fisikoa, eten egiten dalako, edo bestela, gelditzen da, nolabait jarduera agonikoagoak edo egoera fisikoari lotuagoak, ez, baina jolasarei lotuak, oso gutxi eskaintzen dira. Legea garbia da, eta hoia, 98ko legeak aipatzen du, interes publikoa duen gizarte jarduera badala, eskola kirola, pertsonen heziketan eta garapen integralean laguntzen duena, eta bizikalitatea eta norberaren naiz gizartearen ongizatea hobetzen laguntzen du. Hemen, motrizidadei buruz, ez da gauza hondik aipatzen, ez da gauza hondik aipatzen kirolai buruz, orduan, nik uste importantea da, jakitea abia puntua hau dala, eta importantea dala, jakitea nolabait, orain dela urte asko, nora jun nahi genduen baina definitu genduen, eta foru aldundiak ere, bantzera, ez? Aurra aktiboak eta kirol kulturan estea da helburutako bat, osasuntxu gaztea, diogunean nik osasuntxu fizikoki
mentalki eta sozialki esango nuke, ez? Integrazioaren kontua eta inklusioaren kontua oso importantea da. Harremanak egiten ikastea, pertsona bezala eztea, kirol kultura ezagutzea, euskara ikastea, eta kirolari lotutako hainbat balio eskuratzea, ez? Lankidetza, kohesioa, konpromisoa, eta abar, ez? Orduan, ikusten dugu, markoa egokia dala, aipamena nolabait kirol alderdiari, pertsona aktiboak eztea eta osasuntsuak, baina hortik aurrea helburu gehienak dira psikosozialak, ez? Eta Foru Aldundiak ere badio, ikasle guztientzako, pertsona guztientzako nahi dula hoi, edozein dela bere kirol maila, bere maila sozioekonomikoa, bere aniztasun funtzionala. Eta, unaik ere esan duen bezala, kirol aniztasuna espezializazioaren aurretik jartzen da eta ikaste prozesua emaitzaren gainetik jartzen da. Orduan nik uste abia puntua egokia dala, ez guk nolabait nahi dugun paradigma aldaketa hori emateko. Nei sortzen zaidan zalantza da orain arte erabili ditugun tresnak, hau da kirol hegemonikoak, naiz eta badakidan ikastetxe eta guraso elkarte askotatik azken 10 urtetan bereziki lanketa handia egin dezue eta nik aipatuko dudan zentzua ematen diozuela eskola kirolari, toki askotan bakarrik arazo iturria da, batez ere kirol hegemonikoak egiten dialako, ez? Futbola, saskibaloia eta eskubaloia. Orduan, nire kezka hori da, ez? Lehia oinarri duen eskola kirol batek bete ote ditzaken guk nahi ditugun helburu horiek, ez? Orduan, lehiak zer dakar? Irabaztea izatea, normalean, ez baldin badu era egokian bideratzen, arrakasta irizpide bakarra, helburu bakarra. Orduan, irabaztea arrakasta baldin bada, galtzea, porrota eta frustrazioa suposatzen du. Orduan, oso importantea da, lehen esan dizudan bezala, ez? Eskola kirola kasu askotan, eta igual ez guretzat, ez? Bertan gauden, ez? Koordinatzaile, irakasle, begiralentzako, baino gizartearentzat eta guraso askontzako jarraitzen du, ez, kirol federatuaren ispilu, ez? Nik hemen, askotan erdi brometan esaten dugu, baina broma bezala hartzen du, baina nire seme gaztenak entrenamentuetan ere bankilloan egotezan. Ordu, hoi izugarria da, ez? Batzutan, etzan oso abila, eta batzutan, jolasten aizian, eta bat sobran zeon, eta, zuen men bazterrean gelditu, ez? Horako gauzak, ez dira onargarriak. Ni guain, komentatuko izkizuet, aipatuko izkizuet ideia batzuk, lehia ere ezigarria izan daiteke baldintza batzuekin. Orduan nik ez dut esaten lehia kendu behar deunik, baino bai baldintza batzukin. Eta baldintza horiek izango lirateke, garbi eduki behar dugu eskola kirola, ez dela goi mailako kirola, eta bere helburua ez dela goi mailako kirolariak eztea, baizik eta pertsonak era integralean, eta irabaztea ez dela helburu bakarra. Orduan, horretarako zein dezakegu, arrakasta irizpideak zabaldu. Eta zein dira arrakasta irizpide horiek zer dago gure esku? Aztertuko dugu pixka bat, ze aldagaia dauden gure eraginpean, eta horietan jarri beharko genuke indarra bereziki. Irabaztearena goi-mailako kirolan ere, eta hainbat teoria, motivazioaren teoria psikologikoak aipatzen dute, goi-mailako kirolean ere, kirolari baten gogo guztia ez dela bideratu behar irabaztera. Ze irabaztea edo galtzea ez dago gure esku. Irabaztea edo galtzea aldagai askoren baitan dago. Zein da nire aurkaria, entrenamentu prozesuan ni ze momentuan nagoen, nolako eguna edon eukidudan, egun horretan zer moduz atera zaizkidan gauzak, suertea hor dago, arbitroaren lana hor dago,
Orduan, bueno, nik hoietako gauza asko ez ditut kontrolatzen, baina bai kontrolatzen ditut, bueno, lanerako jarrerak, ez? Eta nik uste eskola kirolean, umekin ari garenean, hoi indartu behar dan, eta batez ere baloratu, ez? Gauzak alik eta hobetuen egitea, alegintzea, gogoaz jardutea, esfortzua egitea, elkarlanerako jarrerak ere baloratu. Hoi ere izan behar du arrakasta irizpidetako bat. Ikusten baldin badeu, ume bat, benetan oso jarrera ona duela bestekiko, hoi landu eta baloratu behar deu. Giroa eta harremanak zaintzea, funtsezkoa da, ikaslek ondo egon behar dute, neskamutiak ondo egon behar dute, entrenamentuetan, jokoetan, jolasetan, topaketa, lehiaketetan, ez badea behaientzat esperientzi positiboa, nekez jarraituko dute etorkizunean horrelako jarduera egiten, ez? Orduan, eta gero beste gauza importante bat, onartuak, baloratuak eta ez gutxietxiak. Adin hauetan, adin guztietan, guk eskolan batez ere lehenengo DBH-en, taldetik botatzea jazarpena, batez ere bazterketa egoerak eta eskola kirolak bide eman dezake talde kohesio hori indartzeko eta partaide guztik taldeko parte sentitzeko eta baloratuak izateko. Eta hor arte pixka bate beharko du begiraleak oidena lortzeko. Batzutan, esatez, ia 30 urte irakaskuntzan eta jarraitze dugu batzutan jakin gabe nola landu horrelako bazterketa egoerak, ez? Ez dira errexak, ez dira bakarrik eskolako kontuk eta sufrimentu asko eragiten dute, ez? Eta hoi ere, eskola kirolean kontuan hartu behar da. Jarrera egokiak indartu, ez? Arauak, ideak, errespetoa, lagunkoi jokatu guztiekin, aspekto ludikoari ere garrantzia handia eman, ondo pasatzea funtsezkoa da. Nik gorputziketako klaseetan niretzat funtsezkoa da ikaslek esperientzi positiboa izan dezaten. Ez dite zertarako balio, derrigortu ez dakize frogak egiten beste ez, baina behientzat ez baldin bada esperientzi positiboa ez dut lortuko etorkizunean ariketa fisikora txikitzea, orduan, eta hori da nire helburu nagusitakoa, ez? Eskola uzen dutenean, mugimendua, bizitza aktiboa eta kirola edo ariketa fisikoa behientzat aberastasun iturri izan dadila. Eta hau, nola egin dezakegu? Hasteko, denon artean eta hortaz hitzein da, helburuak finkatzen. Eta denok hitz egiten detenen, eskualdearen figura hitzein da hemen, eta nik uste importantea dela, eskualdeko ikastetxeak, ikastetxea bera, begiraleak, eta oso importantea gurasoak. Gurasoak eta neskamutiak, ez bakarrik, ez? Esan deten bezala, kirolak pixua handia du eta ez bakarrik kirolak, ez? Momentu honetan komunikabidetan ere badauzkagu hainbat lehiaketa, oso famatua dianak eta oso eredu kaskarra ematen dutenak, ez? Lehiaren alderdi itxusienak, ez? Beti liskarra bilatzen, beti bata bestean kontra bilatzen, ez? Eta orduan, burruka handia dugu kirolaren eta lehiaren eredu horren kontra egiteko, ez? Orduan hemen, azkar pasako naiz, horre ukiko dituzue, baditugu, eskola kirolak izan beharko lituzken helburu batzuk, ez? Bai teoriak direna, eta nire ustez ala dia, ez? Batzuk ditugu motriziaren ingurukoak, ez? Egoera fisikoa hobetu, mugimendu oinarrizko abileziak hobetu, kirolaren, beraren, alderdi tekniko-taktikoak hobetzea, arauak ezautzea, eta abar, horiek, nolabait urtetan horre izan dira, baina nire ustez, baditugu beste helburu batzuk, helburu sozialak, pertsonalak, motivazioari begirakoak, eta horiek dira benetan indartu behar dianak, ez? Eta orduan, zein dira helburu sozial horiek? Taldeko dinamikak eta arauak errespetatzea, taldekideak aurkariak eta epaiak errespetatzea, taldekide guztien integrazio eta sozializazioa lortzea, lagunak egitea helburu bat izan behar du, harremanetan jartzea eta lagunak egitea, eta ez bakarrik
nire taldekideen artean, baizik eta aurkarien artean. Hortan, interesgarri iruditzen zait aipatu dan ideia eta toki batzutan egiten dezue, asteburutan lehia izan beharren topaketak izatea, ez? Eta zergatik ez, eskola desberdinetako umek nahastea eta ez izatea beti Gutolosan egin gendun alako, esperientzi bat, martxan dago, eta asmoa zen, Zumardi proiektua. Ikasleak eskola patiotik ateratzea, natur jarduerak eskaintzea, konpetiziori gabe eta asmo ludiko batekin. Eta asteburutan egiten genituen saioietan, eskola desberdinetako umeak nahasten genituen guretzako garrantzitsua zen hori, ez? Batzutan, eta hori zuek ezagutuko zenuten, askotan ikastetxen arteko liskarrak sortzen dira, eta behaien, betiko lehia, ez? Atletik eta errealan artekoa, edo ez dakiz talden artekoa, trasladatzen dute, ez? Bere maila txiki hortara, ez? Hor dituzu helburu naiz gehiegi luzatuko, bestela, a ber. Pasa? Bai. Alderdi pertsonaleko helburuak, autoestima hobetzea, autonomia garatzea, progresiboki ardurak hartzen laguntzea, ohitura osasuntsuak bultzatzea, ez? Norberaren buruaren kontrola lantzea, hori oso importantea, ez? Frustrazioari eustea, eta hemen berriz ere daukau, ez? Goi mailako kirolari batzuen eredu kaskarra, ez? Hainbat pilotari esaten dituzten jarrerak, edo hainbat futbolari, edo hainbat, ez? Eta behaientzat, oso eredu dia, ez? Eta orduan gukoi transmititu behar du, nizen bat aldiz, ez? Ikasle bate, tiro bat faiatu ez dakiz egin, eta hartu baloia, eta bota, eta zeiz egiten, ez? Eta hori nik uste oso konstienti izan behar du, eta horrelako jarrerak zuzendu, ez? Aipatu dut, alderdi ludikoaren helburuak, oso garrantzitsua da, ikaslek ondo pasatzea, eta lotzea, mugimendua, kirolarik eta fisikoa, ondo pasatzearekin aurrerantzean ariketa fisikoa egiten jarraitzeko. Eta hau zen, aipatzen nizuen, motivazioa nora bideratu behar dugu, ez? Motivazioa bideratu behar da, alegintzea, hobetzen saiatzera, esfortzu egitea eta gogoz jardutera, talde lanean ondo aritzea, giro egokia sustatzera, eta entrenamentuetan landutakoa aldala partiduetan, eramatera, ez? Eta garbi dago, irabazteari garrantzi gutxiago eman, ez? Erlatibizatu, irabaztea eta galtzearen balioa. Eta ordu, labur bilduz, arrakasta irizpideak zeintzu lirateke, ondo pasatzea, jarrera egokia azaltzea, gauzik alik eta hobetuen egiten saiatzea, elkarri laguntzeko jarrera azaltzea, eta bestekin harremanetan jartzea eta aldala, lagun berriak egitea, ez? Horiek izan beharko lirateke, arrakasta irizpideak irabaztearekin batera, lehia dagoenean, ez? Denok saiatu behar du, baina ez zindu izan irabaztea arrakasta irizpide bakarra izan, irabaztea arrakasta irizpide bakarra izan. Eta, helburua garbi ditugunen, denon artean, finkatu ondoren, orduan, baditugu beste lan batzuk, eta lan horiek zein dira, entrenatzei eta begiralei, prestakuntza egokia eman, helburu horiek aurrera eraman alizateko, hau da, tresnak eman behar dizkiegu, markatu ditugun helburu horiek, benetan lortu alizateko, eta hemen dago, gakoa eta zailtasun handia. Normalen begiraleak, neskamutil gaztek izaten dira, eta gehiago lotzen dute, edo kirola egiten dute, eta gehiago datoz kirol mundutik, eta egia esan, aipatu ditugun helburu guzti horiek aurrera emateko, formakuntza egokia behar da, gaitasun handia behar da, eta batez ere, taldeak ondo kudeatzen eta pertsonak ondo kudeatzen jakin behar da. Eta orduan, ez da horren erresa, ez? Erresagoa da, jartzea umek ariketa batzuk egiten baloiarekin, bestea, baina
aipatzen ditugun gauza guzti hauek egitea, ez da horren erresa. Eta horregatik oso garrantzitsua da koordinatzailearen figura, formakuntza hoi eta jarraipen hoi emango duen figura bat, figura bat, nolabait formakuntza zabalagoa eta sakonagoa duna, eta lagunduko diena begirale entrenatzaile horiei helburu horiek bideratzen eta lortzen. Funtsezkoa gurasoentzako prestakuntza eta hausnarketa saioak egitea. Paradigma aldaketa bat eman nahi baldin badeu, gurasoak izan behar dute parte garrantzitsua. Beraiek ez badute ulertzen, ze aldaketa egin nahi deu, nora eraman nahi deu, eskola kirola, nekez lortuko dugu, ez? Eta gero beste gai importante bat, iruditzen zait, ebaluazioa edo kontrola, ez? Prozesua, guk nahi dugun bidetik ziurtatzeko, bidea jarri, ez? Entrenamendu eta partiden behaketak, ikasle monitorezen gurasoen iritzia jasotzea. Hemen, jarri dizuet, ez da ondo ikusten, da fitxa bat, ikusteko pixka bat, bilen behin edo ez dakit ze maiztasunakin, ikaslei, gurasoi banatu dizaiek egun fitxa bat, ez? Eta batez ere balio du hor lehenengo multzoan daude alderdi psikosozialak, jarduerarekiko jarrera orokorra, talde eta lagunekin jarrera, begiralegiko jarrera, hainbat, eta nolabait gurasok ere kontuatu daitezela, hemen ez dute bakarrik hitz egiten, ze garapen tekniko-taktikoa duen, edo ze egoera fisikoa duen, eta hortaz ere, baino baita ere alderdi psikosozialei garrantzi ematen diogu. Eta, markatu dugu ez pixka bat, ze helburuak eduki beharko genituzken, helburu horiek betetzeko formakuntza bat eman behar zaiela, begiralei, gurasoei eta struktura bat osatu behar dela, baina gustatuko litzaiake beste aipamen txiki batzu zen oso garrantzitsuak iruditzen zait ideia hauen gaineko hausnarketa egitea, ez? Orduan, gurasoen formakuntzan ingurun, pasako ez da? Eta hau ere aipatu deu, ez? Umek lehiaketetan batez ere ez dute jokatzen ikusleak entretenitzeko edo irabazteko, eta jokatu baino jolastu egiten dira ondo pasatzeko eta kirolaren bidez ere pertsona gisa ezten jarraitzeko. Eta hoi gurasok oso garbi izan behar dute. Ze batzutan, hoi ez da oso ondo ulertzen. Eta ere importantea baita ere, batez ere lehiaketei begira, gurasoei mezu garbi batzuk ematea. Kirolaz asko baldin badakite ere, hobe da isilik egotea, eta ikaslek edo seme-alabak animatzea, txalotzea, eta hortik kanpoa bainongo komentariorik ez egitea, utzi umei erabakiak hartzen, autonomia izaten, eta behar baldin badute zerbait entrenatzaile horri izango dute bideratzeko eta egiteko egin behar dana. Mezu positiboak eman bakarrik animatu, txalotu, eta ez egin komentario ezkorrik inoiz, ez zure seme-alabekiko, ez bestekiko, ez entrenatzaileko, ez arbitroa, ez beste lehiakidekiko. Eta garrantzitsua, partida amaitzean, hobekuntza pertsonal eta kolektiboa baloratu, zer moduz sentitu diren galdetu, zer moduz pasatu duten galdetu, eta ez begiratu emaitzari bakarrik, ze askotan izaten da. Zer egin dezue, galdu irabazi, gero ez diogu beste zer. Eta hoi, garbi dago gainditu behar dan kontua da. Hemen jarri dizuet 2016en Donostiko udalak halako triptiko batzuk atera zitun, eta nik uste barne biltzen dula guraso batek ze jarrera eduki beharko luken. Ez da, eskutitz bat, seme-alaba batek idazten diona bere ama, bere aita, ez? Ama, aita, eskerrik asko, ni eta nire lagunak aitzol irati jasin animatzeagatik, aurkariei ere txalo egiteagatik, irabazidan galdetu orde zer modu zibili nahi zen galdetzeagatik,
entrenatzaile lanetan ez aritzeagatik, horretarako Amaia dugu. Arbitroaren erabakiak errespetatzeagatik eta arekin ez asarratzeagatik. Armaietan jokabide egokia izateagatik eta une oro lasai egoteagatik. Taldeko lagunekin euskara hitz egitea bultzatzeagatik. Kirola eginez gozatzeko aukera emateagatik. Nik uste oso ondo labur beltzen dula dena, ez? Eta gero, eta hortaz Unaik ere hitz egin du, nik uste guraso bezala oso garrantzitsua dela seme-alabak eta ikaslek ere gehiago ikasten dute guk egiten dugunari begira, guk esaten diogunari entzunda baino. Orduan, nik uste alde hortatik saiatu behar dugu, ariketa fisikoa egiten seme-alabekin, bizikleta zibili, menditxangoak egin, dantza, pelota, pala, baloiak, patinak, estimulo motriz ugari eskaini behar dizkiegu. Eta, bueno, sedentario samarra baldin bagea, bueno, pues igual elkartu beste familia batzukin, ez? Baina, nik uste importantea dela, famili bezala, hoi balore horiek eta bizitza aktibo hoi txertatzen jutea. Eta, baita ere, guraso bezala, bizitzan, ohiko bizitzan, aktiboak izatea, ez? Autoa alik eta gutxien erabili, oinez edo bizikletaz mugitu, eta balore horiek transmititu seme-alabei, ez? Eta, honekin lotuta, eta hau ere aipatu dizuet entrenamentutan, eta umeentzat gurasoekin egiten dituzten jarduera horiek, une atseginak izan behar dute, eta horretagatik oso garrantzitsua da esfortzuaren tamaina neurtzea. Guk, adibidez, familian mendia asko jungea, eta beti esateziat, gorrotatuko dute mendi, ez dakize, beti saiatu gea, hemen baldin bagina zen, saralarrea edo, belaze batea iristen, jolasteko aukera ematen, libre ibiltzen ematen, Pirineotan baldin bazan, lakutxo batea, beti sariren bat eta bidean ere, esfortzua ez dadile izan, ez, guretzat agian, mendi bateagoaz, eta esfortzuarekin gozatu dezakegun bezala, umek batzutan ez dute horrekin gozatzen, eta, entretenituak eta ondo pasatzen jun daitezela, ez? Orduan, horregatik importantea da batzutan, beste ume batzukin elkartzea, eta bar. Eta haulen, aipatu dizuet, ez, guraso bezala nola bizi dugun kirola, ez? Eta orduan, goi-mailako kirolaren zaleak baldin bagea, partiden emaitzak erlatibizatu, dala errugbi taldearena, dala errealarena, edo hau, egin nuen ordizin eskatu ziaten ontaz hitzeitea, eta irribarriaren emaitza baita ere, ez? Importantea da, guraso bezala, begira bele bezala, hoi transmititzea, ez? Azken finen kirola joko bada, jolas bada, eta guk ez dugu hortaz biziko. Orduan, beste gabe, erlatibizatu, irabazteak eta galtzeak izan dezaken balore hoi, ez? Beste ideia garrantzitsu bat, kirola bizitzarako eskola dela aipatzen da, eta hoi oso ideia zabaldua da, eta kirola neutra da. Kirola bideratzen dugun eraren arabera izan daiteke balore positiboa garatzeko tresna bat, edo balore oso negatiboa garatzeko tresna bat. Entrenadoreak esaten baldin badizu, balio dula, aurkaria zapaltzea, balio dula, kamisedatik tira egitea, arbitro ikusten ez dunen, eskuakin jotzea baloiai. Eta horrelako entrenadoreak badaude. Orduan, zer ikasiko dugu, edozein gauza balio duela esaten duen entrenadore batek, irabazteko edozein gauza balio duela, hoi ez da ezigarria, orduan horregatik, kirola benetan ez zitzaia izateko, landu behar ditugun baloreak dira, kooperazioa, justizia, errespetoa, esfortzuaren garrantziaz, eta hitzen ditugun gai horiek. Orduan, ideia oso importantea, ekintza motriz bera, ez du gure garapen morala hobetuko. Orduan, hoi oso importantea da. Kirola oso egokia izan daiteke, baina baita ere, gaizki bideratuta ez da izango. Errendimentuare eta lehiaz ari ginen. Eredu honek, ume asko bazterrera uzten ditu. Ze ume uzten ditu? Egoera fisikoa aulagoa dutenak, koordinazio maila, abilezi maila bajuagoa dutenak, eta
errendimentua baldin badagoena, irabaztea baldin bada importantena, eta gu gauza horiei ematen baldin badio garrantzia, ume hauek azkenen, baztertu egiten dute ariketa fisikoa. Eta horregatik oso importantea da eredu aldatzea. Eta hemen jarri dizuet, UNESCOk badu kalitatezko gorputz hezkuntza agida, eta errendimentuan oinarritatuko eredu hortaz hau esaten du. Eredu honek jadanik kirol arloan kompetenteak diren umet gutxi batzuei egiten die mesede. Gehienetan mutilak, lehenoko irudia, mutil txuria, eta gehiengoaren gaitasun eza eta porrota baieztatzen du. Eta gure helburua izan behar baldin badu, pertsona aktiboak izatea, kirol ariketa fisikoarekin aberastuko dianak bere bizitzan zehar, eredu honek ez digu balio. A ber, pasako ezu? Bai, blokeatua. Bai, etxoine, aurrekoa ere, bai. Hortaz, itzein dut, orduan, hemen badago beste gai bat, ez? Gu espezializazioa atzeratu nahi dugu, baina kirol talde geroz eta lehenago hartu nahi dituzte neskamutilak, eta geroz eta lehenago hasi nahi dute lanean, ez? Orduan, ikusten dugu, bide hortatik ume asko bazterrean uzten ditugula, ume asko etxita bukatzen dutela eskola kirolarekin, eta ez dutela ezer jakin nahi, eta gu justu kontrako helburua lortu nahi dugu. Orduan, nire planteamentua eta nire ideia, eta nik uste hemen, bakarria hemen jarri dituzuen, atretzoarekin ikusten dela, kirol hegemonikoak, egon daitezke hor sartuta, baina nik egingo nukena izango zen egokitu, jolas bihurtu, eta denok parte hartzeko aukerak bermatu, eta askoz ere kirol parte hartzaileagoak sartu, a ber, etxoine hor, igual urrungo etxoine. Ez dakit, despistatu naiz pixka bat. Esan nahi nuna zen, eredua izan behar du asko, anitzagoa, ezin ditugu bakarrik ere kirol hegemonikoiek sartu, eta sartu behar ditugu, dantza, aktibidade ritmikoak, eskalada, trepa, denetatik sartu behar du, umeak ez bakarrik, nik pentsatzen dut denok izan gaitezkela onak zerbaiten, eta esperientzia motriz ugari sartzen baldin baditugu, umeak ere bilatuko dute bere tokia eta horrea jarraitu ahal izango dute, ez? Bai. Eta gero ja, anistasunaz hitzein deu pixka bat, ez? Esan deu, ume batzuk, altugoak dira, txikigoak dira, batzuk abilagoak dira, batzuk indarra dute, beste batzuk erresistentzia, beste batzuk ez bat ez beste, ez? Batzuk desgaitasuna dituzte, eta denak nahi ditugu, ez? Eta orduan batzutan talde mistoan gai ateratzen denean, nik ez nuke beste desberdintasunik egingo. Azken finen, neska batzuk, hainbat mutilen pare ibili daitezke futbolean eta beste hainbat jardueratan, eta beste batzuk ez. Eta mutilekin berdina pasatzen da. Orduan hemen nik anistasun funtzionalaz hitz egiten dut. Eta orduan, Orduan, neskamutilak izan, garapen biologiko desberdina izan, abilezin maila desberdina izan, denak hartuko duen eredua behar dugu, ez? Eta hemen, eta hemen, lehen liatu inaiz pixka bat, ez? Orduan, egun dugun eredu hoi, naiz eta, esan bezala, azken urtetan, bazuek hoi aldatzen saiatzen nahi zeaten, eta saiatzen nahi gean, kirol egokitu moldatuetan eta jolasetan oinarritu beharko litzateke, eta futbola, saskibaloia, eskubaloia, voleibola, errugbia moldatuak, jolas motoreak eta ritmikoak, operatiboak, trepakoak, uretakoak, jaurtiketak, jauziak, eta modu askoz ere ludiko, inklusibo eta parte hartzaileagoa egin beharko genuke. Eta nik uste hortan denok bat gatozela, izan beharko luke, hemen askotan esan dan bezala, pertsona bezala aberastuko gaituen eredu bat, ez? Bai, anistasun funtzionalen aipatu dut, eta, esan duen bezala,
euskaraz. Eta gai bat zeharka esan da, baina nik uste importantea da. Administrazioak nik uste esfortzu bat egin behar duela, edo igual klubak atera behar dute, ariketa fisikoa egin ahal izateko bideak zabaltzen. Hau da, nik 16 urte ditut, jarraitu nahi eta ariketa fisikoa egiten, eta oso zaila izaten da, kirol federatutik kanpo jarduerak egitea. Orduan, nolabait asmatu beharko genuke, struktura bat, jarduera ludikoagoak egiteko aukera emango ligukena. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko hiruoi, eta esan bezala, irekiko dugu galderentzako edo, ekarpenen bat egin nahi badezu edo, tartetxo bat. Hortik, norbaitek galdetu nahi godu zerbait, mikro bat edo pasako genuke nik egia esan, ez dut ezer ikusten argiekin, baina, hau beharko ez igual, ez? Venga. Bat ematek galderarik egin gure bada, hurbilukunaz, mikroaz. Bai, maite. Kaixo, egunon. Oier Zumaiatikan, eskerrik asko gaurko hitzaldi hau antolatzatikan. Benetan interesgarria irutu zait, hemen esan dianak. Eta, hasierako sarrera aldundirik etorri danak jarri duen irudia ez, futbolaria, kotxiatzean, hor dakaula nik uste gizartian olako, zea bat ez, oso zabalduta dauna, oso errotuta dauna gizartian, eta horrek buelta ematia irutzet, oso zaila izango dela ez, urtia biharko diala, gizarti aldatzeko. Hemen bukan alde pixkata aipatu da, nahi irutzait gaztiak, hemen jarri dian baloretan ezitzia, erraz hartzeko, o ez hartzeko aukera dola, baina irutzait bukaeran gero aipatu da pixkata gurasuan papela ez. Nahi irutzait gurasuak dakaula hemen aldaketa handi bat iteko, gure seme alabak nahi baitugu balorioetan hasi, gurasoak enberdura hor aldaketa handi bat, hemen jarri dian balio horiek pixkat barneratzeko ez, barneratzeko orduan. Ze, azkenean, bizi dugun gizarte honetan, jaso deun balioak eta ez, eta hori aldatzia, kostatu ingo dela ez. Eta besteik ez, oso interesgarria dela, planteatzen dian, neurriak. Gero bestetik, hola, marko bat bezala definitzen da, ez, ze urtetatik aurrea federatuak, ze urtetatik ez. Nik uste hori garantzitu izango ala, ez, baina nahi irutzek gehiago balioak edo baloriak diala landu berdianak gizartian, ez, ez dakit landola lantzen dian, baina ez dela erresa. Baina hemen ikusten dian planteatzen dana, eta gizartian dakauna, baina guztien dut, eguna eta gaua dela, ez? Tamalez, esaten dut. Eta, baina, Inez Inberkoa da pixkeneka, eta, danon artean zerroze aldatzeko gaigean. Beste egin eskerrik asko da nahi. Bai, egunon. Eta, berriro zorion du, antolatutako jardunaldiengatik, eta, nire galdera edo planteamendua, desente kritiko izango da, ez? Irutzen zait, enfraskatuta daudela, ez, gai honen inguruan, ez? Nik konparatzen dut, orain dela 15 urte, o 20 urte, eskolakin inguruan zeuden eztabaidak eta mai inguruak, eta irutzen zait, ez bakarrik enfraskatuta, baizik eta gainera kalitatean galdu indegula, ez? Hau da, momentu honetan, paradigma, askotan aipatu da paradigma horren inguruan,
dagoeneko onartu dugu, bagaude sartuta paradigma hortan, eta orduan ez eraldaketa, baizik eta transformazio txiki bat. Planteatzen ditugu nolabait urrats batzuk, nolabait saiatzeko nolabait hori aldatzen, eta neurri batean nire zalantza da zen punturaino guk horrelako planteamenduak egiten dugunean lortu dezakegun nolabait Troiaren zaldia, ez? Hori da gure saiakera, behin eta berriro saiatzen gara, baina karo, atera bezain laster nolabait sistema berak, paradigma berak surgatu iten gaitu, eta paradigma hortan sartzen da baita ere foru aldundiak daukan politika, ez? Orduan, karo, ezin da esan zuek egiten duzuen guk jasotzen dugu, ez? Errealitatea da, zuek markatzen duzue politika bat, ez? Eta politika hori da zabaltzen dena gero herrietan, ez? Orduan, nik inbertsio bat planteatuko nuke, eta neurri baten ez bakar inbertsio bat, baizik eta, eskola kirola jarri dezala bere bidea. Guazen zerbait, aipatutako gauza guzti horiek nolabait egiteko eta bermatzeko, guazen sortzea beste espazio bat. Eta nintzako espazio hori da ludikotasuna. Ludikotasuna da, guri interesatzen zaigun eremua benetan hezitzaile izateko. Kirola dagoeneko, kirola ez da hezitzailea. Kirola paradigma baten barruan kokatzen da. Orduan, guazen lantzea beste espazio bat, eta kasu horretan gainera, hemen, pentsa, ze garai bizitzen ari gara, eta ez da ipatu pandemiaren ondorioz bizitzen ari garen egoera. Bakarrik aipatzen da, bai, neurriak nolabait aplikatu dira, eta horren arabera, eskola kirola egin edo ezin dira egin. Baina, aisialdia ezin da gelditu, aisialdia egin egiten da. Eta ludikotasuna etxetan ere egin egiten da. Ordan, horren inguruan agian hitzein behar dugu hortaz. Hau da, eskola hezitzaile ludikoak, hori herrietan. Lehia egon, ez egon, hemen azken finean bilatu behar dena da, pertsona bakoitzak gozatu dezala bere aisialdia eta bere ludikotasunaz. Hori da, ludikotasuna autoterikoa nola izateko. Hau da, gozatzea, bakoitzak daukan gaitasunan arabera, markatzen dituen erronkan arabera, egotean nolabait espazio batean non gustora eta gozatu itetuela. Hortara eraman behar dugu. Lehia egon, ala ez egon. Lehia da, bigarren mailakoa. Da, gozatzea bakoitzak egiten duen horretaz, taldean eta individualki. Eta hortik dator euskararen erabilera ere bai. Gozatzen dugun egoera konkreto batean, atxikitu egiten ditugu horren inguruan dauden fenomeno guztiak. Euskara ez da arautegi baten arabera, hemen euskara hitz egin behar da. Ez, hori porrota da. Da, gozamenaren araberako nolabait erabiltzen den komunikazio tresna bat. Eta azken elementu bat gehituko nuke, eta hemen ez dara aipatu. Nola lantzen dugu eskola kirolen bitartez naziotasuna? Gipuzkoa aipatzen da, baina naziotasuna nola lantzen da? Barkatu hain kritiko izateatik, eta nik uste bai bi parte hartze irantzunez, kirola hitza konnotazio asko ditu eta kirolak toki asko hartzen du gure gizartean, eta nik uste kontrabalorek lantzen ditula. Azken finean askotan irabaztea da gauza guztien gainetik baloratzen deuna, eta justu gure neska mutilekin justu kontrakoa landu nahi dugu, eta horregatik importantea da igual, eta hemen ere lehen esan da, kirola hitza agian desagertu behar da, eta mugimenduaren bitartez ezi, edo mugimenduaren eskola, edo ez dakit nola ditu beharko genioke, eta guztiz ados, ludikotasuna izan behar du elementu zentrala, erabat ados. Bai.
Ez, Mikele nahi gainean jarri duna, mila ezagutzen gara, eta ez dugu bat egiten, eta nik uste dela eztabaidaren puntu nagusetako bat. Kirola hitza bere konotazio horrekin, ezigarria izan daiteke edo ez. Eta hori ez dugu ez berak, ez nik eragiko, baizik eta iruditzen zaitegea dela oinarrik plantatu duna eta guk ere mahai gainean jarri duguna. Herri, toki, ikastetxe horretan, zer pasatu arazi nahi duten horko eragileek eta bereziki protagonismo handi erdigunean jartzen. Guk aldundikan, bai, guk aldundikan uste dugu ezigarria izan daitekeela, pentsatzen dugu uztartu ahalko direla gizarteak demandatzen dizkigun bi bildo hauek, batetikan dago mutur bat, baina ipatu duena, aldundiko persona zentroan jarrita eta kirola ez duela zigarritasun gaitasuna, eta beste batean badago beste mutur bat justo kontrakoa. Lehenago hasi nahi duna, lehenago errendimendua bidatu nahi duna. Zoritxarrez ez dietxuria eta beltzak izango erantzunak. Gunbai gaina jarri duguna da bereziki eztabaida hau. Baina eztabaida hau jartzeko nahi dugu evidentzia zientifikoa erabili. Bestela ari gara ustez eta pentsatzez eta horreko kontutaz. Baitxe bertan, Euskal Eskola Kirol Kontseiluak EHUren bitartez uste dugu ustuk eta lamat zientifikoa egin duela oso interesgarria dana. Guzti hau oreka baten gainean jartzen du evidentzia zientifikoaren gainean, eta uste dugu izan daitekeela eztabaidarako puntua. Beti ere jarrita, eztabaida guzti hauek izan beharko duela tokian tokikoak, bertako eragileekin, bertako jendearekin eta erdigunean umeak jarrita. Bukatutzat emango genuke lehenengo atal hau. Hartuko dugu ordu laurdeneko atxeden alditxo bat, bai? Ez joan oso urrutira, ze, 11:30 mahai inguruarekin hasiko gea, bale? Venga, gero arte.
honi hasiera emango diogu, eta, lehenengo zatian marko teorikoan zentratu gehan moduan, oain gustatuko litzaiguke pixkat eraldaketa gauzatu ala izateko gako praktikoetan jartzea begira da, bai? Orduan, horretarako, oinarritik sustatzen ari garen herri hezitzaileen sareko lau esperientzia ezberdin ezagutzeko aukera izango dugu mai inguru honetan. Orduan, zer baino lehen aurkeztuko dizkizuet hemen nirekin gaur hizketan jardungo dienak, eta gero ja ekingo diogu mai inguruari. Usurbilgo eredua aurkezteko, Iban Maritxalar Elizondo daukagu, bea Usurbilgo Udarregi ikastolako eskola kiroleko koordinatzailea da. June González Egile horrek, Oarsoaldeko eskola kiroleko teknikariak, Irun, Pasaia, Lezo eta Errenteriak elkarrekin burutzen duten eskola kirolaren, Irunez? Ja, despistatu naiz, bera. Oiartzun, hori. Oiartzun, Lezo, Pasaia eta Errenteriak elkarrekin burutzen duten eskola kirolaren eredua azalduko digu. Isma Zubia Txintxurreta, Oñatiko elkarreziko kirol koordinatzaileak, Oñatiko eskola kirola eta hezkuntza elkartearen nondik norakoak azalduko izkigu, eta Olaia Izagirre Herrerok, Hernaniko langile ikastolako eskola kirol koordinatzaileak eta eskola kirol maiko ordezkariak, Hernani eta Astigarragako ereduaz hitz egingo digu, bai? Hasteko, bakoitzak izango du tarte bat, pixkat, momentu honetan, beraien herrietan eskola kirola pixkat nola dagoen kokatzeko, bai? Orduan, Olaia, zerekin hasiko gara? Kaixo egunon. Esan duen bezala, saiatuko gea 5 minututan esplikatzen eskola kirolak nola funtzionatzen duen gure herrian, bale? Orain dela 10-15 urte, hasi zen eraldaketa prozesu honen hasiera, eta gaur egun Hernani eta Astigarragako herriek proiektu bateratua sortu dugu. Eta bertan, udalak eta ikastetxe ezberdinek parte hartzen dugu. Momentuz programa oso aberatsa da eta bizirik dagoena. Urtero ikusten dugu zer hobetu dezakegun eta momentuz iten dugu urteraka aldatzen juten gera. Berrinkuntzak sartzen eta ikusi duguna hobetu beharra dagoela aldatzen juten gera. LH baten eta LH biko aurrek jolasezi programan parte hartzen dute eta hori Aldundiak jorratutako programan parte hartzen dute. Bestetik, LH3 eta LH4 dauden aurrak multikirolak programan parte hartzen dute. Bertan, 15 jarduera ezberdin jorratzen dituzte eta lantzen dituzte eta 4 kirol ele bai. Herrian garrantzitsuena direnak, futbola, eskubaloia, saskibaloia eta errugbia. Astean zehar 2 saio eskaintzen dira, astelehen eta asteazkenetan eta astearte eta ostegunetan, eta taldeak sexuka banatzen ditugu. Kirola jorratzen dituztenean, asteburutan sexuka jarraitzute banatzen, baino topaketak egiten dituztenean, jardunaldi bereziak deitzen diegula, zumba, triatloia, eskalada, yoga, zirkoa, natura jarduerak eta bar, hauek denak elkarrekin egiten dituzte, neskak eta mutiak denak elkarrekin. Jolasen bitartez lantzen ditugu kirol guztiak, eta esan deten bezala, jarduera berezietan denak elkarrekin parte hartzen dute. 5. eta 6. mailako aurrek 2 programa ezberdin dituzte eta bertan aukeratzen dute beraien gustukoena. Alde batetik daukate 3 kiroletako programa, hau da, hori aukeratzen dutenean, aukeratzen dute urritikan abendu bitarterako kirol bat, gero abendutik otsaila bitarteko beste kirol bat, 5 kirol ezberdinen artean, eta gero martxotika maiatza bitartean beste 5 kirol ezberdinen artean beste kirol bat aukeratzen dute. Orduan, kurso guztiaen zehar 3 kirol ezberdin jorratzen dituzte, baina beraiek aukeratutakoak. Horre bai taldeak sexuka banatzen ditugu, eta izaten dira astelen eta asteazkenetan neskak, eta astearte eta ostegunetan mutilak. Eta asteburu guztietan partiduak eukitzen dituzte. Hala ere, emaitzik ez dago. Badakigu partidu horretan ze emaitza dagoen, baina gero emaitza hori ez doa inora, eta sailkapenik eta ez daukagu. Orduan, hor gelditzen da, txapelketetara, Gipuzkoako txapelketetara ere ez gera juten, eta hori izango litzateke lehenengo aukerak eta.
Bigarren aukeraketa, LH3-en talauen bezala Benjaminekin multikirolak programa jorratu dezakete. Eta honei, izen bat jarri genion Zurrunbilo izena deituriko dela. Bertan ere, gutxi gora bera 10 jarduera ezberdin jorratzen dituzte, parkurra, arrauna, BTT, orientazioa, irristaketa, kirol alternatiboak, eta adibide luze gehiago. Eta lehen aipatu dituten Hernaniko eta Astigarragako 4 kirol garrantzitsuenak ere bai. Hemen mistoa izaten da, hau da, neskak eta mutilak denak elkarrekin egiten dituzte. Astean zehar ere 2 egunetan, aukera daukate baita astelehen eta asteazkenetan aukeratzea, edo asteart eta ostegunetan, hobekin etortzen zaienean. Eta baita lehiaketarik ez dute izaten asteburuetan, eta hauek asteburu guztietan egin beharrean 15ean behin egiten dute, hau da, bat bai eta bestea ez. Eta normalean izaten dira topaketak edo kirolarekin zer ikusia dauketenak, baino lehiarik gabe. Gure eskaintza herrian dauden kluben arabakerakoa egiten da. Nahi deguna da, DBH-en jarraitzen dutenean, herrian eukitzea kirol hori praktikatzeko aukera. Leheno komentatu dute derrigortasunera eta hori, guk Hernani eta Astigarragako mailak erabaki genuen klubetan dauden haur guztiek eskola kirolan parte hartu behar dutela, beraz, derrigortuta daude eskola kirolan parte hartzea. Guk hartu genuen erabakia izan zen, Hernani kirol asko praktikatzen dituzte, klub asko daude, eta ez genuna nahi izan, ezberdintasuna egitea, futbolan zeudenak zergatik bai, gimnasian zeudenak ez, eta esan genuen, guretzako dena berdina izango da, eta klub guztietan dauden aurrak, pentsatzen dugu, onurak ekartzen ditula eskola kirolan parte hartzea. Bukatzeko aipatu begirale tituludunak kontratatzen ditugula, baremazio baten bitartez, beraiek ikasten ari diren edo ikasita dauzkaten ikasketen arabera, baremazio bat egiten dugu, eta asegurantza daukate, kontratua daukate, eta bakoitzak orduen araberako soldata. Hola, azkar batian. Espero dut ulertuko zenutela, baina gero esan duen bezala galderak eta egiteko aukera izango zuen, osake errexago eta luzeago esplikatu baitezke. Egunon. Nire izen Eiz Mazubia da, eta Oñatiko eskola kirolaren eraldatze prozesua pixkatxoa esplikatzeko natorrona. Hasi horretik, bina ardura txiki. Alde batetik, nire egokitu xat hemen hitz egitea, baina lantalde eta eragile askok parte hartu daue eraldaketa prozesu honetan, beraz, beraien ordezkari bat, baina ez naiz beste edo zein ziteken hemen. Eta beste alde batetik, 5-6 minututan, halako prozesu luz eta emankor zabal bat aurkeztia, oso zaila da, beraz, gaur entzungo zuena, laburpen bat, zertzela batzu baino ez dira, baina jakin noski, zuen zalantzak, kezka galderak, edo zer gauza, aldun enean saiatuko garela beste edozein momentutan, behintzat eskuba botatzen, posiblea moan. Geuk ere beste leku betzatera begiratzen dugu moduan ikasteko. Azten gara, eskola kirolaren aurrekarixak Oñatin, ez? Eskola kirola izenak inez, baina udaberri txapelketa izenarekin, Oñatin orain dela isa 50 urte, euen eskola kirola antzerako zerbait martxan, ez? Astebukaretako jardunak eta iken zian, eskubaloia, voleibola garai batian asko, gaur egun ez dagoenez baina, futbola eta bar, ez? Poliki hori eraldatzen eta egonkortzen eta, pixkat, hobetzen joan da, aldaketak egiten, baina, ikusten geben, ez, barrutik ondiok bauzela gauza desente egiteko, ez? Egisa da, astebukarako jarduera horrekatik, pasau ginala ja, astian ziar, gehi astebukarako jarduina litera, gainera baita igandetako 2 mendigertera programa ezberdina ditugunak, eta pixka bat, hobekuntza igartzen za, baina eta barrutik bauen ondiok gauzak gehixau hobetzeko bihar baten, grina hori, ez da? Horron jala 6-7 bat urte dauneko abia puntutzat, mugarritza joeken momentu bat, ez? Eta da Oñatiko udalaren sarrera, ez? Oñatiko udalak erabakiten dau, bere kirol politikan, kirol estrategiko baten biharra ikusten dago herrixan, ez da? Hortarako aholkularitza enpresa bat kontratatzen dau,
Kirol Management, deitzen da enpresa hori, eta enpresa hori poliki-poliki hasten da, bideratzen prozesu guzti hau, ezta? Ikusten dau, eskola kirola prozesu honetan, udaletxeak eskola kirola ardatz bat izan behar dela, eta, enpresa aholkularitza hori esan bezala, martxan hasten da, ezta? Behin, zangeke, aholkularitza enpresa horrek ikutuko dituela oinatiko kirola arluan egongo den arlo guztiak eta arlo ezberdinetatik. Alde batetik eskola kirola bai, baina baita oinatiko herrisa dituen instalazioak, osasuna, Aloñamendi kirol elkartea, oinatik oso errotuta dauen zaila, elkartea, dakola 15-16 zaila ezberdin, ez da. Azten gara poliki-poliki lanian aholkularitza enpresa honekin, eta kronograma eta baten bitartez, elkartzen gara oinatiko 3 ikastetxiok, eta beraiekin pizkatxo bat azten gara, lanian, ez da. Ez bakarrik gu geure aldeti, baizik eta baita Aloñamendi kirol elkartea eta udalabe, aholkularitza enpresa honekin martxan jartzen da, ez da. Ikastetxetara datoz, informazio mordua helarazten doztegu, datu pilo bat, eta argi ikusten dau, aholkularitza enpresa honek, eginkizun, premiazko eginkizun badauela, eta da, oinatiko eskola kirolan plan bat egitea, edo gutxienez kirol astapenaren ordenazio bat eta plan bat egitea, ez? Hemen esaten dugu ikastetxeak hartu beharko dagoia lidergua, eta beraiek izango dira pizkatxo bat oinarri. Eta gero kirol elkarte, kasu honetan Aloñamendi edo baita beste, oinatien dozen beste kirol elkarte txikago batzuk, horiek osatu ingo dagoia, ez da? Askotan aldunditik esan da, ez? Komplementario, pero no sustitutibo horren pizka bat arira, ez da? Enpresa hone baik esatozku ditugun ahulguneak eta indarguneak, eta ahulgune horreitan ikusten da astian zeharreko eta astebukarako lotura falta. Astebukaran parte hartze izugarri geukan, baina astian zehar parte hartze hori oso bera etorren. Esaten duzkumen baita oso zentratuta gauzela pertsonetan, ikastetxe bakoitzeko kirol koordinatzaileetan, eta ikastetxe lidergori falta zitzaiela, ez da. Baina beste aldetik baika indargune batzuk aipatzen ditu, eta zan guztiz errotuta hauen programa bat eta ekintza badala herrixan, eta beste balio interesgarri bat beraientzako, eta gure ustez beti hola izan dela bebai da, oinatiko 3 ikastetxetako heziketa fisikoko irakasleak gara ikastetxe hortako kirol koordinatzaileak eraberian. Eta geu gara arduradunak oinatiko eskola kirola anteratzeko. Zer dakarren horrek? Ikaslearen kiko hurbiltasuna eta hori gainbalio bezala ikustezan, ez? Hurrengo pausua zen, eskola kiroleko plan hori erredaktatzea. Helburuak finkatu, lehenengo eta behin, eta gero ja poliki-poliki eskaintza osatzen joatia, ez da. Hemen hartzen du parte eragile guztiak, eta hor ikastetxeak dauz, noski 3 ikastetxeak, beste alde batetik udala, eta beste aldetik esan bezala Aloñamendi kirol elkartea bere 16 sail ezberdinen bitartez. Eta nik uste ideia potentia badala, saiatu izan gara beti, batez ben ikuste ikastetxetatik, beti sinergiak bilatzen. Hau da, inor ez dau soberan, ez? Hori uste importantia dela, azpimarratzea. Behin hori ja, hurrengo pausua elkartia sortzea zen, eskola kiroleko elkartia. Hemen, oinatiko 3 ikastetxeak, nahiz eta bakoitza oso ezberdina zen, bata fundazioa da, besta hezkuntza kooperatiba da, beste ikastetxe publikoa da, 3 elkarte hori sortzen dugu eta erregistratzen dugu. Nahiz eta hitzarmen ezberdinak asko eduki udaletxeekin eta beste eragile askorekin, baina sortu iken da 3 ikastetxeen bitartez, eta 3 ikastetxe horrek gauz ordezkatuta. Honek zer dakarren, ze onura dakarren, alde batetik zif bat izatiak, kontratazio zuzenak itxok aukerak, izaera juridiko, estruktura, nortasun bat, formazioak, koordinatzaileon soldatak, hori guztiak, pizkatxo bat izaera juridiko eta estruktura potente bat sortzeko aukera emuten egin, ez? Nola sortzen dana, nola gauzen egituratuta. Ikastetxe bakoitzak 3 ordezkari dako, eta 3 ikastetxe garen ez 9 gauz, eta gero, oinatiko udaletxeak bere kirol teknikalexan bitartez be etortzen da, bera 10 izango gineke. Ikastetxe bakoitzak esan bezala 3 ordezkari dako, baina boto bakarra. Ikastetxe bakoitza boto bakarra dako. Eta 3 urtean behin, joaten gara aldatzen lehendakaritza, kontu hartzailetza eta idazkaritza postuak. Eta gero, lehen esan du moan, udaletxea mugarri izan zala pizkatxo bat, ez? Onjala 6-7 urte, nik uste dut oinatiko udalakineko karpenik handixenetakoa da, udala kontratau eben
ikastetxetako 3 koordinatzaioz, ikastetxe bakoitzeko 3 koordinatzaioetaz gain, udala kontratatzen dau, bere jardunaren 40%an koordinatzaile orokor bat izango dana, ez? Eiken dau 40%an lan udaletxeantzako, kirol teknikari bezala, baina beste 40%an eskola kirolakin dau, ez? Eta nik uste dut, da oso balio erantzia ondisa, ez da? Berak programa pizkatxo bat eta eskola kirolean ikuspegisa zabaltzen lagundu dozku, zeati, alde batetik, harremana dituelako zuzenian, aldundizakin, noski udalarekin, post-zerbitzuarekin, oinatin post-zerbitzua ditzen da, Gipuzkoan KOS edo mugimente programanekin ardura, erlazioa dakona. Orduan, horrek ez da gure esan lehen ikastetxak ez dukanik aldundiarekin eta harremanik, baina pertsonean bai borobeltzen da pizkatxo bat prozesu guzti hori, ez da? Eta esan bezala balio erantzia ondisa da. Eta gero guk adibidez, geure klasiak eta enpresa bati ez lehitu gotzan, kasu honetan Natulen enpresa hori, eta bertan koordinatzaile pedagogiko bezala, gaur gainamen daue baita, Jokin Atxaga, eta bera dau bebaita pixka bat horren arduran, ez da? Orduan, pertsona bera gainera, Jokin Atxaga da, oinatiko post-zerbitzuaren ardura duna. Berak horrek pixka bat zigilatzen dau edo borobiltzen dau programa guztia, ez? Orduan, gauz 5 koordinatzaile, ikastetxe bakoitzeko bat, 3, gehi udaletxeko kirol koordinatzaile hori, pizkatxo bat, ez, ikuspegi zabal horrekin, eta gero beste koordinatzaile pedagogiko hau. Ordan gu 5 gauz, gehi batzordean aipatu ditugun 9 pertsona, gehi udaletxeko pertsona hori 10. Eta, pizkatxo bat horixe izango litzake geure funtzionamentu, ez da. Lantalde horrez gain, eta hola, zertzela da minimo baten bukatzeko ja, finantziazioa. Gure kasuan, aldundisa eta noski udalatik aparte, ikasleen kuotak ditugu, eta gero baita babesle pribatuak. Babesle pribatu hori esker, lehen hemen aipatu dian, eke eta eki bezalako programak albidetzeko aukera, edo bintzak gutxinez eskaintzeko aukera izan dugu, eta, gure eskaintza urritik hasi, oinatiko jaixa pasa hostian, eta kaina hasiera arte egiten ditugula, 500 ikasle pasatxo mugitzen ditugula, 25, 27 aste bukera, 20 modalidade ezberdin, eta, pizkatxo bat oso laburrian hori. Mila esker zuen hartatik. Kaixo egunon, ni June naiz, eta Oarsoaldeko eskola kirolako koordinatzailea naiz, eta Isma bezala komentatuko dizuet nola izan den Oarsoaldeko eskola kirolaren garapena, oso ezberdina da hangoarekin alderatuz, eta, abia puntu bezala, atzera egin beharko genuke 20 urte inguru. Momentu horretan, hausnartu zen Oarsoaldean eskola kirola nola zegoen, eta berez elkarteen esku zegoen eskola kirola, portzentai oso handi batean erderaz egiten zen eskola kirola, eta 3 kirol bakarrikan lantzen ziren. Futbola, saskibaloia eta eskubaloia, beti bezala. Baina gehien bat konturatu ziren utxunea asko zeudela. Entrenamenduak oso analitikoak ziren, entrenatzaileak oso gazteak ziren, jarrera aldetikan eta modelo aldetikan gauz asko zeuden hobetzeko. Eta nagusiki gertatzen zena zen, 3 kirol nagusi hauek lantzen zirela 3 hilabetero. Orduan, urte batean futbola baldin bazen, Oarsoaldean gertatzen zena zen, lehenengo 3 hilabetekoa futbola baldin bazen lantzen zen kirola, aurra asko apuntatzen ziren kurso hasieran, eta behin futbola utzita, utzi egiten zuten. Orduan, hasi ziren bai lau udaletako euskal departamentua eta bai kiroletako departamentua elkarrekin lan egiten zutenak, konturatu ziren hemen aldaketa bat eman beharra zegoela, zerbait aldatu behar zela utxune hauek betetzeko. Komentatu, han, Oarsoaldean, Euskarako departamentuak eta kiroletakoak elkarrekin lan egiten dutela, geroztik eta egun arte. Bai, alde batetik ikusten delako ikastetxeek eskaintzen duten jarduera bat izanikan, berez euskeraz izan barko litzatekela, eta bestaletik lehen komentatu zuten bezala, kirola aurrentzako zerbait gogokoa baldin bada eta euskerarekin lotzen baldin badute, azkenan atxikimenduaren indartsuagoa dela. Horran, hau hasieratik ikusi zen Oarsoaldean, eta biak elkarrekin lantzen zuten. Hasiera batean, hasi ziren hainbat formakuntza egiten, hasi ziren hainbat kanpaina sortzen, baina ikusi zuten aurrera egin ahal izateko garrantzitsuena zela bidean profesionalizazio bat egotea. Eta hemen urrats desberdinak eman behar zirela.
Eman zen lehenengo urratsa izan zen eskualde mailan, 4 herrietako ikastetxeak koordinatzeko eskola kiroleko koordinatzaile orokor bat. Figurari sortu zen, hori izan zen eman zen lehenengo pausua. Bere egin beharrak alde batetik ziren ikastetxetan euskara bultzatzea eta sustatzea, eta beste alde batetik baita aholkulari pedagogiko moduan lan egitea. Hemen, irizpide bezala hartu zen aurra zela eskola kirolaren erdigune. Eta bilatu barzena zela, aurra eskola kirolan zebilen bitartean bere garapena orokorra izatea eta osoa izatea. Ez izatea entrenamendu espezifikoak, ez izatea analitikoak, baizik eta kontzeptu orokorragoak lantzea, aurkaritzak, kidetasuna, espazioaren erabilera, olako kontzeptuak lantzea. Hau lantzen bidez, lortzen duzuna da aurra bere gaitasun motriz eta psikologiko eta sozial guztiak garatzea, eta behin alebineko kategoria pasata, berak aukera dezala, nahi duen kirola eta hori aurrera egin ahal izatea. Orduan, bi lan bide zituen hasiera batean koordinatzaile horrek. Aldi berean, sortu zen kirol mahai bat, eta bertan kirol mahai horretan asteartero biltzen hasi ziren, eta oraindik ere jarraitzen dute, daude 4 udaletako teknikariak, daude koordinatzaileak, eta baita ere ikastetxeetako eskola kiroleko arduradunak. Estruktura hori ja hasieratik sortu zen, eta da indarra ematen diona asko Oarsoaldeko eskola kirolari. Lehen pausu horretan, aurrerapen bat ikusi zen, baina Oarsoaldean 13 ikastetxe daude eta koordinatzaile bakarra etzen iristen leku guztietara. Orduan konturatu ziren, jarraitu behar zela aurrera, eta hurrengo pausua izan zen, momentu horretan lanbiden zegoen programa baten bidez, 4 koordinatzaile gehiago kontratatu ziren, eta Lesok adibidez, koordinatzaile propioa kontratatu zuen, Leso izan zen lehen herria, struktura guztiz profesionalizatu zuen lehen urtean. Tarduan ja, 6 koordinatzaile zeuden lanean Oarsoalde guztian. Asko ere hobeto iristen ziren ikastetxetara, begiraletara, saioetara, eta honek ahalbidetu zuen ere, larun batetako topaketetan, aberastasun gehiago ematea. 3 kirol nagusiak lantzeaz gai, sartu ziren kirol egokituko saioak, herri kirola, eskupilo eta beste hainbat kirol probatzen ziren. Eta ere aldatu zen, struktura hori 3 hilabetero kirolez aldatzearena, pasa zen 2 astero kirola aldatzearena. Horrela, espezifikotasun hori, entrenamenduetan espezifikotasun hori kentzeko intentzioarekin. Guztia aurrera eramaterakoan, kriston aurrera pausuak nabaritu ziren, euskararen portzentaia izugarri igo zen, parte hartzearen ere baita, baina momentu batean muga batekin topatu ziren, eta konturatu ziren aurrera eman beharreko hurrengo pausua izan barzela begiraleak ere profesionalizatzea. Begiraleak kontratatuak izaterakoan, gauza asko albidetzen ditu baina beraien artean, egonkortasun bat egotea, izatea urtero begirale berriak sartzea baizik, eta zu formakuntza bat ematen diozu begirale bateri, eta hurrengo 2 urteetan, 4-5 urteetan, hor jarraitzen baldin badu, formakuntza hori areagotu daiteke, eta hori nabaritzen da saioen kalitatean. Bestalde baita, bere egoera duintzen duzu, baina baita, garrantzitsuena dela, exigitu diezaiokezu zerbait. Orduan hasi ziren baita begiralei, exigitzen kirol formakuntza bat edukitzea, eta euskaldunak eta euskalzaleak izatea. Hau izan da, eman den azken urratsa, eta honek nabaria ditu du, gaur egun Oarsoaldean eskola 100% euskalduna dela, saioetako eta bai larun batetako topaketak kalitate oso honekoak direla, eta hau bermaturikan dagoenean laguntzen diguna da beste balio batzuk laguntzeko aukera. Kiroltasuna, genero berdintasuna, sortu dire programak, desplazamendu berdearen inguruko programak sortu dira, larun batetan ez kotxez joateko 4 herrietan zehar mugitzen direnez, kotxe hartu beharrean, patinetean, txirrindan, nolako programa dago martxan, arbitraje txukunaren inguruko beste programa bat baita dago, Oarsoaldean, arbitro batek ez du falta pitatzen. Eta falta pitatzen du, eta adierazten dio aurrari zer den egin duena, segatik pitatu dion. Olako gauzak ematen dute balioestatzen dute, indarra ematen diote egoerari. Orduan, garrantzia eman dagoen struktura indartsu honeri, azkenean Pasaian dago koordinatzaile bat, Leson dago koordinatzaile bat, Oiartzunen beste bat, eta Errenderin 3 koordinatzaile daude. Gehi, 4 teknikariak oso implikaturikan daude eskola kirolean, eta ikastetxe guztietako, 11 ikastetxeetako
Eskola kiroleko arduraduna ere oso implikaturik dago. Honek gauzatzen digu, iaz arte, 1.200 haur inguru mugitzen ditugula larun batero, 4 herrietan zehar, programan probatzen dituzte 3 kirol nagusiak, baino urte bakoitzean, Benjamineko urte bakoitzean eta Lebineko urte bakoitzean, 7 kirol desberdin probatzen dituzte. Orduan, 4 urteko programa bukatzen dutenean, aurrak ateatzen dire bere garapen motor orokorrarekin, eta baino gainera aberastasun kirolanistasunarekin. Eta ezagutza horrekin. Orduan, eta honek ere estruktura indartsu honek ere albidetu digu, adibidez aurten egoera oso zaila izan da, asko kostatu zaigu aurrera egitea, baina urritikan orain arte, Oarsoaldean ez da eskola kirola gelditu. Naiz eta gorrian sartu, programa desberdinak egin dira eta mordu desberdinetan planteatu da, baina lortu dugu eskola kirolaz gelditzea, lehentasuna ematen bai diogu, aurraren garapen horreri eta aurrak daukan garrantziari. Eta besterik gabe, arna sartzen dut, eta Iban eri. Egun ondenoi. Usulugo kasuan behintzat, ikastetxe bakarra gea, herrin bertan, kaskuan bertan, geodakau 2 auzotan eskola txikik, bai zubietan eta beste aginean. Bai, orduan, gure aldaketa hasi genuen 2018 ikasturtean, baina aurretikan ja keska bat zegoen eta aldaketa bat egiteko asmoakin, baina igual gehienei pasako zeigun bezala, pasako zeizuen bezala, nondik hasi ez, bai, aldaketa nahi deu, baina gu pixkat aurkitu ginean, ni bere garaien ezitzailean egon eta koordinatzaile, eta hoi, ez, esatezu bai eraldaketa, baina nondik hastegea, nondik jo, ze pausu eman, ez? Pixkat esplikatuko izuet guk behintzat, hasieran, keska bat partekatu genuen, herri txikia da, orduan gorputz hezkuntzako irakasleekin, eletxeko irakasleekin, eta, lan talde bat sortu genuen. Pentsatu genuen, guazen pixkat, elkarre zaute ginean, guazen lan talde bat sortzea, esan dizuten bezala, ni eskola kirolek koordinatzaile bezala, gorpuntz hezkuntzako irakasle, eletxeko irakasle, eta gero, aditu talde bat, egon zan gurekin, non generoan, inklusiboan, aixialdian adituak zianak. Gu pixkat kirol munduko ginean, aldaketaren beharra ikuste genuen, adar bat, bide bat geben eukalako bakarrik, lehen aipatu dan bezala, kirola, eta gero, beste esparru ezberdinak ez genituen ikuitzen, eta garrantzitsu ikutzen esparru horiek ikuitzea. Orduan, baina, pixkat ez genuen gai hoik guk oso ondo kontrolatzen. Orduan, aditu talde hori oso ondo etorri zitzaigun, biltzeko eta esparru ezberdin hoik, nola genukan jorratzia. Pausoi hasi ginen biltzen, gure artean sakontzen, eta, lan talde horrekin diagnostiko bat burute genuen, non ikuste genuen LH bat 6, izugarrizko bai, parte hartzea handia zeon, LH batetik 6ra, baina kontuatu ginen DBH-etik aurrea, ja, irtera zegoen kirol federatua bakarrik, osago kirolak, ez zegoen beste irteraik parte hartzailea jeitsi ditezala, ja, infantietan. Eta ja kadetetik aurrea zer esanik ez, jeitxira nabarmena. Orduan guk esaten, adarroi badaukagu, guazen beste irtenbide ematea, jardura fisikoa adin hortan aukera emateko. Orduan, betik hasi ginen, emateko betik hasi behar dugu. Bildu ginen, egin genuen, gure diagnostikoa, antolaketa berria diseinatu genuen, eta antolaketa berri hori diseinatu ondoren, dirua behar da, eta gauza asko orduan, udala egon ginen, udalai aurkeztu genion proiektua, udala guztiz ados, aurre jarraitu genuen, geoherriai aurkeztu genion proiektua, eta, pixkanaka juntzan aurreaka, ez? Eskaintza egin genuen, eta, eskaintza egitakoan, guk pixkat, orain arte egin deuna da, LH bat 4, eskaintza aldaketa hoi. Gure asmoa da, aldaketa jarraitzen jutia, adinez gora, baina betik hasi ginen, guk LH bat 2
gure eskaintza zen jolasesi moduan, baina eletxe 3-4 pixkat bideratzen zen, kirol eskaintza bezala, kirolak. Orduan, gu pixkat hasi ginean, ja zea eginda, antolaketa berria diseinauta, pixkat, aipatuko izuet, antolaketa aldaketa izan zuen gehien bat. Guk gehien bat eskaintze genuen dena kiroldegian, dena itxita, kirola aipatuta bezala, eta aldaketa nabarmenak pixkat, sartu genituen, kalea, aixialdia, natura, gorputza diespena, autokudaketa, adin asketak, lehen egiten genuen elatxe batekoakin, bikoakin, irukoakin, laukoakin, orain ez, orain bai, egiten ditugu adinekoakin, baina batzutan adin asketak sartzitugu, eta ziurgabetasuna, esparru asko, lehen ez genituenak ikuitzen, eta guain pixkaneka zigenak sartzen, eta aipatu dizuten bezala, esparru horiek ez genituen kontrolatzen, eta sartu ditugunak. Kontratazioak, bai, geneuzkan kontratatuta, baina pixkat kirol munduko ezitzaileak. Orduan, pixkan nahi genuen, denetikan euki. Kirolean, aixialdian, eta, pixkat euki aldan, zabalena, kontratatuta aldan ezitzaile gehienak. Kontratazioa egiten duena da, pixkat, Noaua kulturel kartean bitartez, orduan horrek bideratzitu kontratuak, eta mai tekniko bat sortu genuen de bai, lehen etzegoena, non, dago Noaua kulturel kartea, ikastola, udala, eta hor, hartzeitugu erabaki ezberdinak. Kontratazioak, diru laguntzak, aurrekontuk, ezitzegile kopuruak, eta bar. Eta pixkat hoxe, hola gure aldaketa, aipatu du, pixkat gu eletxe batetik laura zige aldaketa egiten, gure asmoa da pixkat, DBH bat, 2, 3, 4, pixkat, kirolanaz aparte, eskaintza jarduera fisiko iteko aukera ezberdina ematea. Mila esker. Eskerrik asko Laboi, denbora hauetan zuen herriko kokapen hau egiteagatik. Guk badauzkagu prestatuta galdera batzuk, baina nahiko genuke zuek ere parte hartzea, eta norbaitek zerbait galdetu nahiko balie hemen gaur dauzkagula, aprobetxatu eta lasai asko eskatu hitza, bale? Bestela, bani hasiko naiz. Iban, zurekin igual hasiko naiz, eta kokatu duzu Usurbilgo eraldaketa, baina pixkat igual interesgarria iruditzen zaigu zergatia, zergatik ukurritzen zaizue, eskola kirola aldatu behar dela, Usurbilen adibidez, kirolaren ordez, jolas librea sartzerainoko olako aldaketa bat egiterako, zergatia. Pixkat aipatu lehen, ikuste genuen perfil bat bakarrei eskaintze geniola, eta gabezi bat zehola hor, ez geniola beste perfilako aurrei eskaintzen, eta beharrezko ikuste genuen, eta gero da ikuste genuen, zu aipatuzun bezala, jolas librea sartu dugu, pixkat, beti bideratu iten dugu, aurrai bideratzen dizkio saioak, eta pixkat garrantzia iruditzen zaigu, oraindik ez dugu jorratu asko, baina sartu ditugu, harrera egiten dugu, pasa dugu, ordu bete egiteaz 2 orduko saioak sartu ditugu, ordu betekin etzigun ematen denbora, joan behar badugu naturaz gozatzea, edo kalea, etzun ematen iritsi, eta oso murritzagatzen zen. Orduan 2 ordutako saio horrekin, margen bat ematen dizu. 2 orduko hortan, lehenengo 30 minutu, dia jolas librea, usten dio aurrei libre, batzutan materialakin, beste batzutan materiala gabe, eta, pixkat nahi dugu gehiago jorratu, baina, pitxen momentuz, hori egiten dugu. Gero saioa ematen dugu, eta bukaeran beti bai ematen dio protagonismoa aurrai bere eritzia jasoz. Somos Constellón, somos Ibilidan,
ondo gaizki, eta, bueno, aurrei ebai, aurren eritzia hartuz, ez? Iruditzen zaigulako garrantzizkoa dela. Vale. Bueno, berai galdetu diot, baina norbaitek zerbait gehitu nahi badezue, lasai asko, Bueno, Isma, zuk zure hitzartzean aipatu ezu, eraldaketa prozesu honetan inorretzela soberan egon, eta pixkat igual nahiko genuke sakontzea, Oñatiko eraldaketan nortzuk izan zineten parte hartzaile nagusiak, eta pixkat nork eraman zuen lidergo hori. Pixkat eraldaketa abiatu nahi duten herriek ere, jakin dezaten, nondik eta zeinekin abiatu behar duten. Vale, bueno, gure kasuan, nik ustot gidaritza edo, bueno, lidergo hori pixka bat partekatua izan dela, ez da? Alde batetik, lehengo udaberri txapelketa hori, gero eskola kirola bilakatu zana, eraldaketa prozesu honen aurretik zeuen geldi. Hau da, eukan beti hobekuntzarako joera bat eta aldaketak egiteko joera bat, ez? Aniztasuneruntz eta berdintasuneruntz eta hitzarmenak talde eragile ezberdinekin egiten eta bar, ez? Baina egisa da, ez dela ikastetxetetik bakarri sortu dan zerbait, baizik eta udalak berak beukala baita hor bere kirol plan bat egiteko bihar bat, eta uste herrixak eukala biharra, ikastetxetan bezeuen kirol planik, Oñatiko eskola kirola bezeukan olako kirol plan garbirik, eta herrixan falta zan, ez da, Oñatik mailan. Orduan alde batetik ikastetxeak eta eskola kirola bera, bere kirol koordinatzaien bitartez eta bai, noski udala, kirol plan horren bitartez, eta gero baita, gure kasuan lehen esan du moduan, badau Aloñamendi kirol elkartia, 16 sail ezberdin dituna, eta gero bere inguruan igual Tatarrazpatin elkartia, edo, ez dakit, Irasan antzerki eskolak, eta badauz beste eragile ezberdin pila bat, ez da. Orduan, batez gure kasuan, 3 eragile horrek izan zian, udaletxea, ikastetxea beraiek, eskola kirola, eta Aloñamendi, pizkatxo bat, bere sail ezberdinen bitartez, pixka bat saltza hontan sartu zana, ez da. Beraz, gidaritza edo lidergo garbi bat baino, ekigun nora jo, gutxi gora bera, eta lehen esan duguna, ez da, zailtasun, sinergia horre bilatu behar ziala, ez da. Eta unik guztot, gure ereduaren, jarrakazta ez da esango, baina gure ereduaren pixka batxoa bilakaera honetan, inorrez dauela soberan, eta 3 pixkatxo bat talde honek izan diela indartsuenak edo garrantzitsuenak, baina beste batzuk atzetik laguntzeko preste ondia eta egongo dira. Eta gu pizkatxo bat bide hori zabaltzera goiaz, ez? Sanda, gu beti aipatzen dugu herri hezitzailean 3 hankak diela oinarrizkoak eta justo zuk 3 aipatu dituzu, ezta? Komunitate hori osatzen duten udala, ikastetxeak eta herrigintzako eragileak. Ez dakizuen kasuan ere hola izan zen, ala... Eragileak agian berdinak dira, bakoitzak eraman duen pisu agian desberdina, ez? Adibidez, Oarsoaldean, 4 teknikariek eskola kirolarekin, bai Pasaia, Lezo, Errenderia eta Oiartzungo teknikariek eskola kirolekin daukaten nola involukratzen diren eskola kirolarekin, asko laguntzen du gauza guztiak aurrera eramateko orduan. Bertan dauden koordinatzaileak ere indar asko egiten dute, baina indarra goitikan etorri da Oarsoaldearen kasuan, teknikarien aldetikan. Gero, aurrera paso emateko orduan denak parte hartu behar dute, baina abiez Oarsoaldean hori oso nabarmena da. Egia da Hernanin ikastetxek daukatela garrantzia gehien, koordinatzaile bat dago ikastetxe bakoitzean, eta gero 2 ikastetxe txiki daude, Txirrita eta Imakuladak, eta horiek ez daukate koordinatzaileak guk hartzen ditugu beraien aurrak parte hartu nahi baldin badute. Eta bai udalak bai dauka garrantzia, baina gelditzen da bigarren plano batean. Azken finak bere uste dute ikastetxek eduki behar degula garrantzia, guk aportatzen ditugu gure ideia, gure proposamen guztiak, eta normalean bere gurekin ados egoten dira, eta gure apoiatzen gaituzte, baina aurrera egiteko pauso guztiak ikastetxeak markatzen ditugu. Ez, nik aipatu dut leheno, pixkat,
sortu genuen mai teknikoa, hor pixka da hola, denetik ikastola, udala, Noaua kultura elkartea, eta, denen artean behintzat, biltzegea hor, eta hartzeitu dugu erabakiak. Egia esan, denak profesionalizauta dazkau, ezitzailetik, ezitzailetik sortzira pasa ginen, da horrek suposatzen duen gastua, kuotaz profesionalizatzeko kuotekin ez da iristen, orduan hor udalan laguntza beharrezko izatea, eta gure aldetik hortan udala bat dago da indarroi egiten du lagunduz ekonomikoki. Bale. June, urrengo galdera zuentzat, zezuek, urte asko daramatzazue, prozesu luzea da, eta pixkat zer da atera dezuen ikasketa nagusia, eta zein esango zenuke izan diela zailtasun, gainditu behar izan dituzen zailtasun nagusiak baita ere. Zailtasun nahi dagokienez, agian profesionalizazio bide hontan pausu bakoitza emateko dirua sartu behar da, finantzazio bat behar da, eta hori ez da erresa kasu guztietan, ez? Eskola kirolea datorren dirua dator bai aurrei kobratzen zaien kuotatikan eta ikastetxetatikan, aldunditikan eta udaletxetikan. Batzuk ezin dira mugitu, orduan udaletxeak horre egin behar duen lana handia da, ez? Eta hori zailtasun bat izan da, eta bai dagia prozesu guztia orokorrean kontatu dizuedala, baina herrialde bakoitzean pausuak abiadura batean eman dira. Batzuetan agian erresagoa izan da finantzazio hori lortzea eta pausu horiek ematea, beste batzuetan polikiago joan dira, naiz eta lauak elkarrekin lan egin. Beste zailtasun bat baita da, 11 ikastetxe daude egun oarsoaldean, eta 11 iritzi desberdin. Orduan, mailan elkartzen gera denak, eta denak norabide berdinean goaz, baina bakoitza ikuspuntu ezberdin badugu. Orduan, hori dena bateratzea eta bultzatzea ere ez da erresa. Baina, zailtasun guztietatik ere ikasi da, eta egun dugun struktura guzti hori esker da. Eta horrendik ere jarraitzen dugu aurrera, eta dauzkagun utxuneak aurrera egiten. Guk, zailtasunak, esan dizuet laguntza guzti zeukideu udalaldetik. Fiskat bai eukideu, lehen batek aipatu duen bezala gurasoak ez. Kontrako korronte bat euki genuen, horrelako aldaketa egin da, izan zen aldaketa potentia, ez? Hortik, ematetik gauz bat bakarra, hoi dena sartzia, pixkat ontzan guraso aldetik, etzuetan ondo ikusten, pixkat behien filosofien etzan sartzen, kirolaz bestalde, holako aipatu ditudan gauzak sartzea. Orduan, pixkat zailtasunak, esatearren, eritzi ezberdinak, edo, ekuen ditun, da, pixkat badago hor, saiatzekea, denon aldik denean, denon artian, gurasoek bai nahi du parte hartu, ez deta ipatu, mai teknikoan dago guraso bat, baina nahi du sartu, horregat izixe gurasoak, ikastetxe ezberdinetik, bai Budarri ikastolako guraso bat, eta aipatutako auzo ezberdinetako, Zubieta eta Ginako eskola txikiko gurasoak bai, mai tekniko hortan. Orduan, gurasoen presentzia honez, behaien keskak eta erraxo iriste zaizkigu, ez, guraso batek beste gurasoen iritzik jasotzeko, eta hola behintzat denon artian, eretzi ezberdinekin, aldan eredu honena emateko. Azkenean esan dugu, ez, eraldaketa hauek, korronte hegemoniko garrantzitsu baten aurka doazen enean, paraleloki lan pedagogiko handia egin beharra egoten dela, ezta? Bai, ados hor esan danakin, gure kasuan be, pizkatxo bat, prozesu luzia da, eta prozesu luze honetan, zailtasunak, eta bidian, momentu batzutan pizkat zailtasun horreiri aurriteko be, erronka bat izaten da, ezta? Gure kasuan, udaletxea
kirol elkartia, neko potentia, eta ikastetxea geuzen, ez da, orduan, hasi ginenean pizkatxo bat, eskola kiroleko plan hori erredaktatzen, hor ikusten hemen kasu batzuetan, lehenengo eta behin helburuak finkatzea zen, ez da, zer nahi dugu egin, hemendik aurrera, eraldatu bai, baina zertarako eta noruntzez. Eta hor adibidez, eragile batzuekin, kasu batzuetan, ikastetxeok bageukan pizkatxo bat, helburu ezberdinak edo behintzat ez guztiz bateragarriak, ez? Kasu batzuetan adibidez klubarekin gertatzen zen hori, ez? Bai, hau ondo da, baina noraino, ez? Ordan, helburu horreitan pizkatxoat, helburu markatze horretan eta zailtasun hori kasu batzuetan gertatu zen. Beste atal garrantzitsu bat, eta gaur egun gero eta gehiago da, komunikazioa. Komunikazioa arlo ezberdinetan, lehen aipatuan bezala, ez da? Komunikazioa ikastetxe bakoitzean, eta ikastetxe bakoitzan lehen esan dugu moan, gure kasuan be, 3 ikastetxe ezberdin ginen, eta ikastetxe bakoitzean be, pizkatxo bat, hau komunikatu zanean, horrelako galdera sortu zian, ez? Zergatik eskola kirola egin behar dau, benetan futbola, eskubaloia edo pelota egitea nahi baldin badau, ez? Eta, hor pixka bat, buelte mutezatzu tortilla horri, ez? Eta horrelako disidentziarik ez dut esango, baina konbentzitu biharreko pizkatxo bat momentuak izan zian, ez da? Nik uste gero behin praktikan jarri danean, eta martxan jarri danean, eta ikusten danean zer dan, hor pizkaia kontzientzia hartzen daue bai, ez? Gurasoak, elkartiak, kasu honetan Aloña Mendizak, eta ez da, bide hau, beti ongo dira momentu batzuk gale, zadostasuna dauzenak, baina, bide hortan goiaz, ez? Eta lehen beti aipatu duguna, gure kasuan behin be, bagabitz, eragile ezberdinekin, beti elkarlanean. Zailtasun horrei, pizkatxo bat, ez izan deixen, pizkat muga edo oztopo, ez da? Gure kasuan, Hernanita Astigarraga proiektu bateratua hasi ginenetik, egia da bi herri ezberdin gerala, Astigarragak ikastetxe bakarra dauka, baina Hernanin ikastetxe nagusiak 3 dira, Langile, Urumea eta Elizatxo, eta hor azkenean errealitate ezberdinak daude. Eta Junek aipatu duen bezala, ikastetxe bakoitzean iritzi ezberdinak daude, nahiz eta filosofia berdina eta pentsaera berdina dauzkagun, azkenean bideak ezberdinak dira, eta batzuetan lan gehiago kostatzen du aurrera egitea, nahiz eta bide berdinetaik jarraitu nahi izatea denak, baina egia da gutxinaka lortzen ari gerala nahi deguna, eta momentuz nahiko pozik gaudela denok. Bale, eta, nire partetik 4. galdera, gero ja zuen txanda. Olaia zuretzat, denontzat, gero. Zein esango zenukete izan dela oain arteko lorpenik handiena? Gure ustez lorpenik handienak bi izan dira, alde batetik, aurrei aukeratzeko aukera hori ematea, 3. eta 4. mailan iruditzen zaizkigu pixka txikia direla, baina bai 5. eta 6. mailakoei, bi programa eskaintzean, aukeratzeko aukera hori badaukate. Eta gero bestetik, Zurrunbilo programa adibidez, emate dizkiegu 3 jarduera ezberdinen artean aukeratzeko aukera hori ere. Orduan, behintzat aurrak ere protagonista izatea beraien programaren barruan. Eta gero bestetik, pixka bate Ibanek aipatu duen bezala, gu ere saiatzen ari gera instalazioetatik ateratzea, eta herrian dauden txoko, parke eta beste instalazioetan parte hartzea gure ekintzak. Orduan, txoko berriak ezagutzeko, eta gehien bate bai, herrira pixka bat ikusgarri egiteko. Eta horren arira adibide batzuk, lehen urtean antolatu genuen, zirko tailerra antolatu genuen, Atsegindegi plazan, bada herrian dagoen, zentroan dagoen plaza bat, ikastetxe guztiak elkartu genitun elkarrekin, eta musikaz girotuta goizpolita pasa genuen. Hala ere, ezan izan larunbateko jardunaldia bakarrik, astean zehar, 2 astetan, jorratu zuten zirkoare baita. Orduan, tailerrak egin genituen, eta materiala ezberdina eman genien, eta behintzat, 2 astez lantzeko aukera ere eukizuten.
Beste adibide bat, herrian zehar ere antolatu izan dugu altxorraren bila jolasa, eta pistak jartzen ditugu parke ezberdinetan, eta beraiek ere taldeka osatzen dute jolas hau. Eta, azkenik beste adibide bat, triatloia ere antolatzen dugu urtero, eta, aurrak hasten dira igerilekuan igeri egiten dute, gero bizikletan buelta baten baten dute herriko bidegorritik, eta gero azkenik korrika egiten dute atletismoko pistan, ibilbide bat. Eta, pixka bat ikusgarri egiteko azkenean, herrian zer egiten dugun. Ziko izugu denbora gehiago. Oarsoaldean agian lorpenik esanguratsuena da aste buruan zeharretako saioetako kalitatea, nabaritzen da aurrei askoz ere egokitutakoak dauden saioak direla, jokoen bidez eginak, ez direla ematen lehen komentatu zutena entrenamenduan bankilloan zegoela aur bat zai, ez? Holako egoerak jada ez dire ematen eta hori oso nabaria da. Aurrari zuzendurikako jarduera dela eta oso ondo egokitua. Gainera, niretzako ere 3 kirol nagusiak lantzeaz gain urtero 7 modalidade ezberdin probatzeak aurrari ematen dion aberastasuna ere oso esanguratsua da. Parte hartzea hain altua izatea eta gehien bat nesken 100% ere ia 35era edo pixka bat gehiago igo da. Datu guzti horiek oso esanguratsuak dira eta lorpen handia adierazten dute, ez? Eta gero, maila egotea handaukagun lan maila edo egitura hain indartsua izatea ere izugarri laguntzen duela gauzak aurrera eramateko orduan. Horiek uste direla Oarsoaldeko punto fuertenak bezala. Guria behintzat, asteko saioan saioak pixka eta aberastu induela, aurreko lehenen baten genuen konparatuz. Aipatu guk, famili plana deitzen dio, ez? Famili planakin hasi ginean, aste burutan, LH bat lau eskaintzen hasi ginean, eta, famili plana egiten genuen, pixkat ikuste genuen, herriko eragile eta ospakizun ezberdinekin ez genukala loturaik. Gu eskola kirola, eskaintzen bate genuen, baina herriakiko ez genukan loturaik. Orduan pixkat sortu genuen famili plana, eta egiten duena da, urtean zer herrieko eragile ezberdineko erleguna, handatzaguna, inauteria daiala, pixkat lotura bat egin genuen, eta egiten genuen adibidez, urte bat egin genuen erleguna, ez dilekin da, orduan, erlez mozorrotu ginean, eta nahi genuen pixkat familian gurasoen parte hartzea, ez? Gurasoak ebai barne izan. Nola, sortu genuen, ingenuen eskutak eta jolas bat, gurasoak parte hartuz. Gurasoak parte hartuz, erlegunian, orduan, herriko ospakizun hortan parte hartzen duzu, gurasoak parte hartzen du, eta, pixka ja lotura bat badago, ez? Eta, bai pixka kostatzen segula guraso bezala, ez? Eskutaketetan, o dantzan, ez? Mundualdia da usurbilen, nazi ezberdinetako kultura, ze kultura, ez? Orduan, dantza ezberdinak egin genitun, eta, aurra zein guraso, dantzan, ez? Gure burroka hori da, bakizue, kostatzen nahi zeigu, gurasoen parte hartze hori aurrekin, hasi da, pixkat, kostatzen zeigu, ez, gure oso bat dantzan hastia, ez, baina, aberatxe iriste zeigu, ordu, pixkat, hori famili plana aipatu guk, hori aurra eta dula. Espero lorpen handizenak etorteko dauzenak izatea, ez da? Hala eta nik uste dut eraldaketa prozesua hasi ginenetik ikusi ditugula lorpen batzuk, ez da? Maila batian behintzat.
Nik uste dut gure kasuan importante izan dela pixkat ikaslia erdigunera ekartzea, ezta? Eta eragile ezberdinekin hori gabitz saiaketan, eta nik uste dut bidian lortzen goia zen zerbait dela, ezta? Pizkatxoa bere beharretara egokitu, ezta? Bera ekarri zentrora, ez kirola edo beste edo zer kontu ezek, eta bera ekarri eta pizkatxo bat hortik gero norabide ezberdinak hartu, ezta? Gure kasuan, astian ziarreko partaidetza bajua zen, eta astebukarakoa izugarri xa. Eta, bueno, astebukan egual 180 gauzen, baina astian zer 120 eskasi iristen zen, ezta. Gure kasuan gorakada nabarmena hori garri da, ezta. Astian ziarreko eta astebukarako loturak, hasiera baten geukan bilurra, horrek ez dago ekarriko astebukaerako beherakada edo jeitxiera bat, ez? Eta kontrakoa izan da, ezta, astian ziarrekoa ikaragarriko da. Gure kasuan, eraldaketan aurretik, emakumezko eta gizonezkoen mutiletan esken arteko proportzio horratioa handeko antzerakoa zen. Beraz, ja hor, bueno, zerbait eguen aurretik egin ja, ezta. Geixa, gure kasuan aurten jolase ziren gorakada. Lehenengo eta bigarren mailan lehen bagenituen aur kopuru bat, baina aurten ikaragarria zira. Gisa da, justo gure herri zan, igerilekoa berrizten eta obran eta ari dialat, igual ikastorroi ez dia egon eta bar. Baina, bueno, ditxosozko COVID honek ekarri oskun gauza bat bebada beste gauza batzu bilatzia, ez da? Eta guraso horrek bilatu hori. Gure kasuan, espazio ezberdinak erabiltzen hasi gara, eta oinatik alde hortatik natura ingurunetik badako, eskaintza badako, eta lehen kirolde gizan zentratzen ginean horretan, gaur egun ikastetxetara zabaldu dugu pizkatxo eskaintza hori, eta lehenengo bigarren mailan jolas ezin asko nabaritu da pizkatxo bat hobekuntza edo parte hartze igoera hori, ez da. Anistasuna bai, gero eta kirol eta jarduera fisiko aktibidade gehiago egiten dira. Ez da, garai batean oso mugatuta geuzen oinara urte batzuk, ez betikoa, ez? Eskubaloia, kirola, pelota, bakoitza herri bakoitzen injarra da koino horretara, ez da. Eta hor lehen aipatu dana, ez da, berdina zirkua edo herri kirolak, edo duatloiak, edo, bueno, mila kontu, ez da. Beste kontu oso garrantzitsua gure kasuan da, nik uste dut, saria asko edatu dala, ez da. Lehen baginan ikastetxetako koordinatzaile bakoitza, eta pizkatxo bat personalizatua gaina ziren, izen da bizenekin, eta gaur egun hori, nahiz da guk erreferente izaten jarretzen dugun usteot, asko zabaldu da sare hori. Hitzarmenen bitartez, ez bakarrik udala eta Aloña Mendilen aipatu bezala, baizik eta jo badaku, ez dakit oinatin trauti elkartia dau, ez dakit antzerki taldiak, pizkatxo bat zabaldu inez, eta sare horrek dakar pizkatxo bat, gero eta jente gehiago murgiltzea proiektu hortan, ez? Beste alde batetik, gure kasuan babesliak, nigo oinatik ikin ator, debago jenian kokatzen gara, eta niko izaera industriala eta kooperatiboa, igual esango neke badauela, eta hor babesleak, bila, lan handixea inja pizkatxo babesle horien gana jotzen, ez? Eta beraien erantzuna oso positibo izan da, ez da. Horrek zer dakar, alde batetik babes ekonomiko bat, dudarik ez, eta beste alde batetik egonkortasun bat bebai, ez da. Eta, egonkortasun horretan goiaz, gure programa, poliki-poliki doia, eta justo, pixka pandemia honek mugatzen gaitu, ez da, geldiarazten pixkat. Baina gisa da, babes ekonomikori jasoteaz gain, egonkortasun hori badakotzula, eta beste proiektu berri xeiri ekiteko bidia bebai. Gure garaixan kasu batian adibidez, oinala urte batzuk igual, ez dakit nola esan, neko programa estandarra geukan, ez da? Eta anistasun funtzionala, edo pixka bat, ez? Edo zein konteukan eskamutiko batek, igual bere burua ez egin ikusten hor, ez? Eta arazuetzan bera noske arazoa gu ginen eskelako eskaintzen bera entzako, ez? Eta horrek, baliabide horrek, ekonomiko horrek, ekarri zen da bintzat, eki eta eki taldeak gutxienez eskaintzeko aukera, balorazioekin anistasun funtzionalako ikasleiri, horren arabera eki edo eken sartu, monitoria kontratatu, pixka guzti hori dana, ez da? Eta lehenen aipatu da gauza importante bat, ez da? Emaitza bera baino azkenean ikasketa prozesu hori, ez da? Eta parte hartzailetza hori eta ikusten du pixka bat garrantzia ondixen dakon gauza diala, ez da? Primeran, zabalduko dugu tartea hemen zaudetonak zerbait galdetu nahikoa zenute, edo streaming bidez jarraitzen nahi dienak ere txataren bitartez zerbait galdetu nahiko balute, zuena deitza. Bai, ez nik, eskerrik asko azalpenen guztien gatikan, eta balian jarriko nuk ere bai, hor ez daudenak.
Nik leheno jarri zuet euskalkien mapa, etzan euskalkiena, zan eskola kirola antolaketena, eta justo hemen bestaldean zareten askok, beraiek dauzkaten arribitxi asko ere badauzkazue kontatzeko, esateko eta mai gainean jartzeko, orduan horiek ez dira hemen azalduko igual, baina nik balioan jartzea diputazio bezala. Gero, batzen gaituna edo banatzen gaituna. Mai gainean jarri dut igual, diputaziotik dagokian enean, zer da laurok batzen zaituzten gauza, nahiz eta bakoitza badirudi zuhaitz berdineko enbor, adar desberdinak izan, baina baduzue laurok gauzak komun batzuk. Aipatu dituzue batzuk eta gaina oinarriko filosofiakin bat itzen du eta guk ere jarri dizuegun mai gainean leno OMSek planteatzen duen sare lana eta beste guztori. Orduan bi ardatz horiek, ez? Koordinazio lanketa horiek, zenbat koordinatzaile minutu dituzuen, jarriko bagenu balantza batean zenbat gastatzen duzuen koordinazioan da zenbat monitoretan, da naiz eta denak profesionalizazio euki, minutu, ordu, euro asko, koordinazioan dijoa eta hori laurok elkartzen zaituztete. Beste eskualde batzuk nahiko lukete baliabide horiek euki eta eukitzea laurok, udalok, zuen udaletxeek ere atzetik eukitzea, beste batzuk ez daukate beste egitura hori. Eta puntu bat, igual, indarrean jarri nahiko nukena, eta leheno da azkar korrika presaka jarri dudan lauki batean, esplikatu nahi nuna, baintxe bertan multikiroleko programazari garela. Eta hor eskola kirola beste hainbat kontu esaten zuten, eta laurok ere balioan jarri duzue, nolabaiteko oreka, nolabaiteko osagarritasun bat planteatu zuela zuen herrietako kirol klubekin. Hori ere adibidez lauok balioan jartzeko uste dute badala puntu bat, ez? Zebain arte beti jarri izan dugu, leheno aipatzen dizuen bi dikotomia horiek txurita beltzaren artean, nola badirudi hemen eztabaida dela, edo eskola kirola edo kirol eskolak. Behar bada igual eztabaida beste estadio bat eraman bar dugu, herri mailara jetxi, ikastetxe mailara jetxi, eta zuek egin duzuen bezala, nolabaiteko pax romana baten izenean, edo nolabaiteko pake baten izenean, bilatzea hildoiek. Eta txapatxoa bukatuko dute bi galdera egiten, bai? Leheno saiatu gara aldunditikan proposamen bat egiten. Orduan, nahiko nukena zan lauok, bakoitzak beretik, eta igual konpromisua larri eskatu gabe, proposamena nola iristen duzuen, ze iritzi dematen dizuen proposamenak, eta nola eragingo lizueken, eta aldundiari zer eskatuko zenioteke. Eskerrik asko. Bueno, konpromisoa bota izu, Nahi dunak bakarrik erantzungo du, Hartu denbora, lasai, ez da presaik. Ez, june. Vale, venga. Vale. Bueno, eskerrik asko nahi galderiatik. Nik aldundixari, bueno, ez dut, ainurrin sentitzen, baina igual gertutasun puntu bat, ez? Eta lehen aipatu dozu, ez da, €1.000.000 eta 691.000 euro eta guzti horiek, ez da? Orduan, bueno, hor, inbertsio aldetik eta, bueno, igual badau zer egin, ez da? Nik kasu batzuetan mintzatet, igual egon jala urte batzuetako kontua da, baina igual desagertzar dauen zerbait, baina, bueno, badezpada, ez? Gare batian, gu Gipuzkoako txapelketatara eta joaten ginen, ez da? Eta olaiak aipatu lehen, bueno, beraiek etzela joaten, ez? Gu azkenean erabaki begen, ez? Bueno, kontu ezberdinengatik eta, baina pixka bat, hori alde batera iztea, ez da? Badaki garai batean sortu ziala, ez da? Selekzioak herrixetan herri batzuetan iteko, ez, kontuak, eta, bueno, azkenean ikastetxe bakoitzak jolasten hemen pixka bat, ez, bere kontuz. Gu goinatin adibidez sekulez dugun horrelakorik, sinisten geben bakoitza bere ikastetxean aldala behintzat, parte hartzen hemen, 6. mailan, gu joaten ginean, Gipuzkoako txapelketa horretara, eta azkenean erabaki geben ez joatia arrazoi ezberdinetatik, ez da? Eta, bueno, nik uste txoke egiten dauen gauza batzuekin, adibidez, bere garaixan behintzat, 6. mailan, jatorrian hitzeko oinatiar bat baldin baiguen, euskera maila dela eta urte bat gaztiagoakin sartutako ikasle bat, ez dakit, 2. mailan iriste zen oinatira, poliki urte bat gaztiagoekin edo pixka bat aritzen zen, bere talde egonkorra hori zen, eta 6. mailara iriste zenean, igual ezin hemen parte hartu, suposatzen zalako urte bete, zaharroa zala, eta talde hori hobetzen zuelako, edo ez? Kasu batzuetan baita, beste gehienetan ez. Eta, hori adibide txiki bada, ez da? Baina beste kontu askokin begertatzen zen, ez da? Orduan, beti hitz egiten du hitz ponpoxo honeik, ez? Inklusioa eta guzti honeik, ez? Pizkatxo bat horretan,
orain diok gehiago eraikia, ez da? Bueno, askotan kirol elkarteari eta beiketan xau eta, baina, bueno, geure barnian be, eta seguru oinatiko ereduan badakula horrelako kontraesanak be baita ez. Ba, bueno, hori, adibide txiki bat esan da, baina horrelako kontu batzuk eta ba eusen, ez da? Orduan, bueno, erabaki benez joatea, beste modu batera antolatzea, edo baiararekin zerbait egiten astea pentsatzea edo. Eta, bueno, pizkatxoa bidia hortik, ez da, ez da esango trabak inbintzen dut, noski guztiz kontrakoa. Baina bai kontu batzuk pizkatxo bat zaintzea igual, ez kontu horretan. Eta seguruen ez igual gaindituta dauen zerbait da, ez? Baina, bueno, aprobetxatzen dut pizkatxo bat komentaieko. Venga, Iba. Ez, pixkat, aipatu, bota dezuen asmoak, edo, pixkat, kirole egokitua, ez, esan deun, aipatu zue, gu gure aldetik, bai, buruntzaldean egiten deuna da, pixkat, topaketa ezberdinak, lehia utzita, futbolesko loia saskiboleiak endu, LH bost zei hain eize, eta egiten deuna da, denak elkartu, bost herri ez, olaia Errani, Astigarraga, Urni eta Lasarte eta Usurbil, guztiek biltzen ditugu, ikasturten zar bost saio egiten ditut, eta herri bakoitzak antolatzen du saio bat. Orduan, guk orain arte antolatu dugu kirol egokituko saio, sentsibilizazio saio bat, egiten dugu saioa, eta oso aberatsa iruditu zaigu inditugun jardunalditan, eta, hori sartu dugu, baina, ikusite zaigu posible dela, aldan enean, gehiago sartzen jutia, eta oso aberatsa izan dela, gure aldetik. Piskat diosunarakin, bai daki eskola kirola oso zentraturik bezala dagoela Benjaminak, Alebinak eta kiroletara. Eta horre ere beste buelta bat eman adin tartea handitu eta ikusi dena garapen bat dela eta dena modu jarrai batean joan barko litzatekela esan duzuten da joko jolas bidez eta beti ere aurra ardatza izan da, prozesu luzeagoa izan barko litzateke edo egokituagoa. Ez bakarrikan zentratua gauden bezala kirolera eta adin talde hoietara. Beste pausu bat izan genitzeke, ez? Denari buelta pixka bat eman eta aurra beste modu batera ikusi, ez? Adina, lehenagotikan jasota, jokoa, jolasa, garapen orokorragoa bilatzen, beti ere bilatzen duguna delako bere onura eta aurrera egin nahi hori, ez? Buelta hori ematea oso interesgarria nire iruditu zait, ideia hori behintzat egotea, hor, eta, ikusiko. Sanda, dut bai? Venga. Bale, nik ere bai pixkat horren arira, ikusten dut LH bat eta bi nire bai jolasizi programa egin zenuten, oso polita, oso aberesgarria, gainera adibideak daude, egia esan oso ondo dago, 3. da 4. mailan, multikirolak bultzatzen dezute, guk ere bai, gero 5. da 6. maila iristen direnean, 6. maila gehien bat, errendimenduarekin guk hor nahiko talka egiten dugu, esaten dugu nahiago dugu ez lehiatzea, baina lehia hor dago ere bai, gehien bat futbola, eta guk bai botatzen dugu bai faltan azkenean errendimenduan dauden aurrak eskola kirola egun gutxiagotan egin dezakete. Eta guk azkenean horrekin ez gaude ados. Azkenean beste errendimenduan ez daudenak, beraien adinekoak direnak eta beraien geletan daudenak, ez dira honenak, gainera eskola kirola gehiago egin behar dute, eta horrek bai umei asko afektatzen diela. Eta pixka bat horren arira ikusten dut zuek ere bai, eraldaketa prozesu horretan zaudetela, jolasak eta asko sartzen ari zeatelako, baina guk errendimendu aldetik hor pixka bat sufritzen dugu. Eta bai, gustatuko litzaiguke baita eskola kirola luzatzea DBH mailara. Gehien bat DBH lehenengo mailan eta 2. mailan gelditzen dira askok, hori ez dituzte aukeratzen klubetan, gelditzen dira zintzilik, eta egia da guk Hernani eta Astigarraga mailan aukera batzuk eman nahi dizkiegu, baina klubarekin harremanetan jarri behar gera, bereik ez dituzte taldeak sortzen, aurrak ez erregin gabe gelditzen dira, eta gu ere prozesu horretan gaude, zenbait eskaini nahi diegu,
baina bueno, egia da diputazioan aldetik ere eskola kirola hor bukatzen dela eta aurrak batzutan gelditzen direla ezer egin gabe. Bueno, nik galdera pixkat hori eskola kirolaz hitz egiten dara jogu goizosua eta asko zuen ereduetan asko azaldu duzue koordinatzaien figura eta baina hezitzaileak, ez? Azkenian koordinatzailean eta aurren artean dauzen erdian dauzenak benetan hezitzaileak die eta eurak uren eskuartzean bidez, ez? Guk hemen eraldatzea nahi dugun hori martxan jartzen dauienak, ez, edo ekintza zuzen horretan dauzienak. Eta hortaz, bai gustoko jaten jakitea zuen proiektuetan hezitzaile horiek aipatu duzue profesionalizaziorazko pausuak eman dituzuela, baina zenbateko denbora bai daukien, ez? Hausnartzeko, konpartitzeko, askotan, bueno, ni aixialditik nator, eta sarri demandatzen duguna da eskuartze zuzenaz gain, ez? Eskuartze zuzen horrein, prestaketa, ebaluazio, jarraipen, familiekin egon, hezitzaileak eurak formatu, ez? Aipatzen dugun balio horreitan estea jendarte hontan ez da horren erreza, ez? Gu geu eraldatu beharra daukogu pertsona moduan. Hortaz, horretarako zenbateko baliabideak dituzuen eta zenbateko esfortzua itxendan, ez? Bueno, koordinazioa ezinbestekoa da, baina hezitzaileak bai denbora behar dauiela iruditzen jat. Horren inguruan zuen programetan zenbateko eskaintza dukotzuen? Bueno, Usurbilgo kasuan ari bidez, bai, zuk aipatuzun bezala igual saio zuzenak, ez, bai saio zuzenak, baina gero gero prestaketak, bilerak eta hausnarketak egiteko, Usurbilen aldetik oso ondo dago biderauta, kontratatuta daude, eta kontutan hartzen dira gauz horiek, orduan ez da saio zuzenan kontratazio bakarrik, prestakuntza, bilerak, eta bar, kontutan hartzen dira eta alde hortatik, horre suposatzen du ordu gehiago kontratatzea, eta bar, baina lehena epatu bezala, udalak esfortzu handi egiteu, ados dago guztiz, eta guk alde hortatik suertiak hau. Eta hori da, pixka desitzaile titula duena dia, OIBF, magisteritza, edo aixialditik datostenak, eta orduan, zuk esan duzun, ezitzailean garrantzia badauka, eta guk gure aldetik bintzat, guk dazkaun ezitzaileekin, suerte handiak gaur. Oarzo aldean, lehen esan bezala, dene daukate kirol prestaketa bat, izan daiteke minimoa, modulokoak edo aldundiko formakuntza egindakoa, magisteritzakoak, IBF-ko jendea gor lanean baita. Hortaz gain, ikasturte guztian zehar, koordinatzaileek ematen dizkigu formakuntza bereziak beraiei baliabideak emateko edo beraiek eskatzen dizkiguten gauzak landu ahal izateko, formakuntzak egiten ditugu begiralekin. Eta bestalde, astero, beraien kontratuen barnean, badaukate ordu bat edo ordu gehiago, prestaketa lana burutzeko. Bilera bat ere egiten da ikastetxo guztietako koordinatzaileek, errenderin, daude oraintxe bertan, 6 ikastetxe martxan. Koordinatzaile bakoitzak 2 ikastetxe darama. Astero, koordinatzaileak geratzen da ikastetxeko begiraleekin, behar duten saioak prestatzeko, larunbatetako jardunaldiak antolatzeko, eta hori astero egiten den gauza bat da. Eta hori beraien kontratuaren barnean sarturik dago. Daude begirale asko, 2 talde entrenatzen dituztenak, orduan daukate. Astean zehar 4 ordu entrenamendurako, beste ordu bat saioak prestatzeko, gehi asteburutako saioetan parte hartzeko. Orduan kontratuan hori dena barneraturik dago.
Bueno, gure kasuan be, formazioak eta bai, lehen esan dugun pizkatxo ikuspegi zabal hori edo eremu hori pizkatxo bat zabaltzen hasita, formazioatara bai etortzen dira monitorea, gure kasuan aurten okeres bana 12 bat monitore, dozena bat monitore dauz. Atzo bertan arratzaldean genero formazio bat izan geben, baso formakuntzarako be itzordua daku, martxoa 5ko astebukara horretan uste dut, eta horretan monitoreak guztietan parte hartzen dugu, ezta. Gure kasuan koordinatzaile pedagogikoaren bitartez pizkatxo bat mugitzen da guzti hori dana, epatu duzuen moduan dana kontratua dakoi, monitore guztiak. Gure kasuan martxoak 13 konfinantu dituztela eta maiatza bukaera arte eta be etzian ertera joan eta zebez, hau da plantillan izan genituen eta beste lan mota ezberdinak eta egiten, ebaluazioak prestatzen, ikaslei inkestak pizkatxo bat gertatzen, lehen ez du epatu baina erdigunera ekartzeko, ikasleak erdigunera ekartzeko horretan, beraiei begaldetu behar xau, ez da, askotan galdetzen dugu, inungo eragile guztia, gurasuak eta askotan azketan xaku ikaslea bera, ez da. Eta, bueno, pizkat hortan aritu zian, ez da, ez bakarrik klasiak emuten gertatzen, baizik eta baita beste ikuspegi batzuk, pizkatxo batzuk jorratzen, ez. Oin erdigeldi egon garen tarte honetan be, eguen asmoa, bereiak, bueno, geokatxin antzerako, edo, pizkatxo bat herri xantziar eta, antzerako zerbait montatzen, altxorren bilako kontuak, eta bar, ez da. Eta gero materialakin berdin, ez da, dituzten biharrak, ero danadalakoak, guri galdetu, kasu honetan koordinatzaile pedagogikoari, eta horren arabera, materiala eskatu behar baldima da, eta, kasu horretan beraien parte hartzea badau. Kontratupean dauz, eta, edo IBEFA ikasten, edo ikasitza, edo magisteritza ikasten ikasitza dauzenak eta dira, gaztiak, egisa da, 19, 20, 22, 24 urte, normalian, eta, aurten gainera eskaketan xaua gauza asko, ez da? Oso gaztia dira, formakuntza prozesu baten dauz, eta, zeinaka, kontaktu barik, izan material barik, edo materiala garbitu eta orduan, beraie beneko lan, ez da? Toka usatea urten dano iri, baina guztu bereziki beraie, bai, ez da? Hasi, noiz hasi, gelditu, berriro gaikin, ez? Gure realidadea, gu borrokatzen ari gara zuek esaten dezutenarekin, gureak bakarrik kobratzen dute saioa, eskaintzen duten saioaren araberakoa. Normalean izaten da astelenetik ostegunera ordu bete, eta gero, larun batetan oain ezin dara eskaini, baina, larun batetan 2 orduz. Orduan, saioa koordinatzaileak prestatzen ditugu, formazioak eta guk ematen dizkiegu, biletaren parte hartzen dute, baina hori momentuz ezin diegu ordaindu. Halare ikastetxeek hori borrokatu nahi dugu, udalarekin elkarlanean gaude, baina egia da gure diru laguntzak bakarrik etortzen direla ikasleen kuotetatik, udaletxeak jartzen duen aportaziotik eta diputaziotik, ez daukagu ez enpresa pribaturik ez ezerrez, orduan egia da ikastetxe guztientzako eskola kirola zulo badala. Orduan, bide hortan goaz, hortan nahi gehalanian, baina momentuz guk ezin diogu hori ordaindu. Ez dut monopolizatu nahi, baina hori beste argazki batzu badauzkat, ez? Multikirol programan daren hezitzaile begiraleen erdia, Gipuzkoan, ustezko voluntario bezala lan itxin du. Diot ustezko, ze hor barruan 2 multzo dare, dale voluntario, eta beltzian kobratzen duen voluntario bat. Profesionalizatuta daren inean, hor bina bardura. Profesionalizatuta esan nahi du igual kontratu daukala, baina oraingoz, indarrean sartu ezten, kirolan biden legea betetzen duen edo ez ere, zalantzan jarriko dugu. Aurten, ointxe 2 hilabete bada, Eusko Jaurlaritzan, parlamentuan barkatu, legebiltzarrean, publikatu da kirolan biden legearen zirriborroa. Moratoria bat dauka aplikatzeko 2025an. Orduan, aipatzen duzuen eskulan horren garestitze eta ikuspegi hortan, terremoto bat datorkigu. Ze hondikan ez da findu, zer nola etorriko dan. Borradoria berak ja gauza batekin batzuei haserretzen gaitu. Eta zan, dekretuan jasotzen zan, eskola kirol koordinatzailerako gutxieneko titulazioa hondikan eta berago jarri due. Orduan, igual ere bai, eskola kiroleko monitorea bera ere, berago jarriko du eskakizuna. De hecho, haintxe atea du ikastaro bat, ikusiko esan dute, monitor auxiliar de deporte escolar,
ez dakigu hori auxiliar hori gatuko dan fijo no auxiliar, baina hori mai gainean dago. Orduan, 4-5 urtean, hau mai gainean, eukiko duzu edenok, zer nola heldu, aipatzen ari zareten ikuspegi horri, besterik gabe datutxo hori eman nahi nun. Bueno, kaixo, eta lehen da bizi zorionak da noi, egin dezuen prozesua gaitxik edo lana gaitxik ez da. Nere galderan agian adarretatik bestaldetik nihua, baina pixkatxo bat hausnartzeko eskolaz kanpoko ekintza bat da, ez da, eskola kirola hau, ekintza hau, jarduera hau, eta nahiko nuke hausnartzea pixkatxo bat ia ikasle guztien gana edo aur guztien gana heltzen garen. Ez da hor maila sozioekonomiko ezberdinak, etorkinak, bakoitzak familian dituen bere egoerak, pixkat hausnartzeko hori. Bestalde, aipatu dezu ere ikastetxeak zutabe garrantzitsuak direla, eta hala dia. Hor nahiko nuke jakin gorputz hezkuntzari zenbat ordu eskaintzen zaion, zuen ikastetxeetan. Nik usten dut horre bermatzen dela azken batean ikasle guztien gana heltzea. Minimotara jotzen badegu ordute erdira hezkuntzak hala arautzen du, astean ordute erdi, 2 ordu mailaren arabera. Ez litzake egokiagoa izango bermatzea hezkuntza arautuan ordu gehiago eskaini gorputz hezkuntzari, jarduera fisikoari, esan dituzuen helburu guzti hoiei galdera botatzen dut. Ez dut uste batak besteak kentzen duenik, ez da? Baina bai egin beharkoen duke halako hausnarketa bat hezkuntza arautuan ere, ia jarduera hauei ze garrantzi ematen zaien, bai ikastetxeetan, familiak, eta hezkuntza berak, ez da? Eusko Jaurlaritza, gobernuak edo nahi dan moduan. Bueno, horren ere galdera. Galdera batzu badaude, denbora badijoa, orduan saiatuko gea batek erantzuten. Bai, nik oso labur. Eskerrik asko galderietik. Eusto galdera oso interesgarria dela, ez da. Gure kasuan, oinatiko kasuan, ez da, aipatu oso pizkat, indize sozioekonomiko baxu badakoinak, edo zaurgarri xabadianak, edo haber posiblean iristi, ez da, alde batetik. Horri erantzunez, gure kasuan, oinatin beti komentatu izan dugu, hitzarmen edo guztioien bitartez, edo bintzat, elkarlan horren bitartez, guztion gana iristi, ez da, betiko ez, unibertsala izatea, parekia, guztiorian, ez da. Oinatin nahi ez badau, txipistin deitzen den programa bat, euskera zerbitzu bada, udaletxeetatik bultzatuta, eta jatorrian hitzeko oinatiarrentzako bideratuta dau. Bai hoiekin, eta baita oinatiko gizarte zerbitzuekin be, elkarlanian jarraiketan du. Oinatiko gizarte zerbitzuetan, karo, oin COVID-a dala eta pizkatxo bat atzera gelitu gara, ez da? Badauzelako pizkatxo lehentasuna handixoa dakoin beste kontu batzuk. Baina beti komentatu izan dugu, mai baten lau hanka horreik biharrezkoa diala, ez da? Eta gizarte zerbitzuak, eta kasu honetan, gure kasuan bezala, txipistin programa hori, ez da? Jatorrian hitzeko oinatiarren programa horretan, ustot guztionen gana iristeko oso aproposa den programa badala. Gure kasuan, inor ez da gelditzen kirola egin barik, kasu honetan, edo arraza, edo erligio, edo indize sozioekonomiko bajo izateagatik. Eskola kirolak, momentuz, gizarte zerbitzuen eta bitartez, ikusten badau ikasleren batek ez dakola gaitasunik bere kuota hori ordaintzeko, eskola kirolak asumitzen da hori. Zorionez ez dira inbeste, baina bai dira gero eta gehiago. Eta, momentuz geuk hartzen ditugu. Eta gero beste alde batetik, hezkuntza arautuan eta hezkuntza formaleako edo, heziketa fizikoako saioetan ordu gehiago eta nik uste beste galdera on badala, ez da, ez dakit aztertu leke, baina gutxienez, zer pentsa ez, kardaki gukena, ez da, zergatik ez eskola kirola bera be, hezkuntza arautuan edo hezkuntza formalean sartu, ez da, ordu lektiboetan, ez da, eta danon gana iritsi, ez da, posible da hori, ez da posible, ze momentutan, ze baliabidekin. Gutxienez aztertu beharreko zerbait izango litzakela, ez da? Ez bakarrik orduz kanpoko hortara mugatzea edo astebukeretako jardunetara, ez da?
Egunon, nik bi galdera erantzun nahi edo aldunari. Alde batetik, jakineko nuke zuen eraldaketa, eskola kiroleko eraldaketa prozesu horretan, aipatu duzue, profesionalizazioa, kirolarloko ikasketak, edo magisteritakoa dituen jendia, ia hor edo udaletatik edo bestela, beste zail batzuk pixu izan duten, edo izan duten pixurik, euskara, berdintasuna, hezkuntza, hor okerrezpana hoiunek aipatu du, euskara zailetatik elkarlan nahi intzala hasieran, gero esan dezu udaleko teknikarien implikazio handia dagoela guain, pentsatzet kiroletakoak izango diala danak ere, baina, ia beste zailak hor parte hartzeik izan duten, eta gero, beste bat, zuke Isma aipatu dezu zerbait ere, aurrei galdetu zaie, parte hartzerik izan dute, zuen prozesuetan, bai diseinuan, bai egikaritzerakoan, edo baita ere gero, eta zuk aipatu dezu inkestaren bat edo pasara zenietela, ia ze jaso da nortik, jakineko nuke, eskerrik asko. Oarsoaldean, komentatu bezala, Euskara eta Kirola elkarrekin hasi ziren lanean eta prozesu guztian zehar elkarrekin jarraitu dute. Gaur egun ere oraindikan urtean 4-5 aldiz Euskarako teknikariak eta kiroletakoak elkartu egiten dira hausnartzeko nola joan eskola kirola eta zertan hobetu daitekeen. Eta beste departamentuak hasiera batean ez daude hortan sarturikan, Oarsoaldean. Gure kasuan, igual prozesua egituratzen baino gehiago izan da igual bizkatxo bat gerora, ez? Pizka martxan jarrian eta ikasle horriri galdetzea, ez da? Gure kasuan aurten ez, baina HH5-en eskaintzen geben eta 6. mailaraino, eta hor bakoitzari egokitutako inkestak pasak izaten ikasleri. Eta hori lehen esan bezala, kirol koordinatzaile pedagogikoan bitartez eta monitoriak sortutako galdetegi batzuk zian. Beraien artean zer urteten zen? Danetik, ez da? Guk ikasle bakarrik ez, ikasle, guraso, eta beste eragilei be galdeketan xau. Baina kasu honetan ikasleak batez be, aipatzen eben alde batetik, lehen hastian zeharreko saioa ordubetekoa zen, eta motza iruditzen zitzaien, eta hori dalata, kasu eginaz, ordu eta erdira zabaldu ditugu, pizkatxo bat ordutegi hori. Orduan, hastian saio bakarra daku momentuz, baina bai da ordu eta erdikoa. Horre dakar pizkatxo bat, lasai etorri, merienda hartu, jolastu, eta beste gauza deskaketan baina gero zan bebaita, kanpo espazioetara irtetzia bebaita, ez da? Hau da, beti lau paretan artenen beharrean tarteka irtetzia. Eta pizkatxo bat hortan oinarrituta, gure filosofiaren pizkatxo bat, berriro eraldaketa edo aldaketa prozesutxo bat euen, eta poliki-poliki bagoia sortara. Lusatu pixka bat saioak, eta aukera dauenean kanpo espazioetara urreratzea. Aprobetxatuko esateko, eraldaketan azten edo abiatzeko gogoa daukazuen herrientzat, nik uste bi klabe oso importante bota ditula oaingo galdera hontan, ze guk goiz osoa daramagu ezaten balioen hezkuntzarako tresna izan behar duela eskola kirolak. Orduan, inolaz ere ez dugu ulertzen izan behar duela kirol teknikarien ardura, bai? Osea, benetan balioen hezkuntza hauek zeharlerroak eta denon ardura baldin badia udaletako atal desberdinek, parekidetasuna, berdintasuna, aniztasuna, natura, esan nahi eta azkenean, eskola kirola tresna bat bihurtu behar baldin badegu horren jiran, nola baiteko ez, ertz desberdinetatik eragin behar degula, eta zergatik ez hasieratik aurrei, beraiei galdetu nolako eskola kirola gustatuko litzaieketen. Bale, kaixo. Nire kezka agian ez da insakona ez, baina eraldaketa bati begira kezkatzen nagoen zerbait da. Komentatu dezue, egiten dituzuela astean 2 saio batzuk, beste batzuk 2 orduko saiok, ez? Nik horrek uste detena da, talde asko izan da,
ea nola iristen txaten, hori dena kubritzea, ez? Ikustet ordutegi aldetik, asko luzatu daitekela, edo gero baita zenbat monitore dituzuen, monitore bakoitzak zenbat talde izaten ditun, eta hori da pixkat kezkatzen ditena. Bueno, ni langile ikastetxeko kirol koordinatzailea naiz, eta langileen 250 haur gutxi gora bera dauzkagu. Horrek esan nahi du, astelehenetik ostegunera, 10 talde gutxi gora bera egoten direla egunero. Orduan, begirale saiatzen gea, azkenean, esan dugun bezala, begiraleak, orduka ondo kobratzen dute, baina azken finean 6 orduko lan batean, soldata ez da batere ona. Orduan, saiatzen gera ematen, astelehen eta asteazkenetan talde bat eukitzen dute, eta asteartea ostegunetan beste talde bat eukitzen dute. Orduan azkenean, astelehenetik ostegunera lana daukate, eta gero astean zehar, bere saio bakoitzarekin ordu bete izango zuten, orduan 2 ordu, astean zehar, 6 ordu. Gu egia da, beti koordinatzaileak saio guztietan horre egote gehala, eta adibidez guk langileen egiten deguna da aurten 3. mailako guztiak ikastetxean dauzkagu, 4. mailako guztiak kiroldegira bideratu ditugu, eta 5. eta 6. mailakoak dauzkagu institutuan. Hor, nahiko espazio handia daukate, eta hor egoten dira, atxalde guztian zehar denak egiten dute, 5 laurden gutxitatik 6 laurden gutxitara, orduan denak daude momentu berdinean. Talde bakoitzak begirale badauka, eta ikastetxe bakoitzak koordinatzaile bat. Orduan, gu egia da, beti bueltak ibiltze gehala atxalde osoan, egoten gera zentro bakoitzean tarte batean, eta beti telefonoari pegatuta momenturen batean zerbait gertatzen baldin bada da, egia da, instalazio batetik bestera, 50 minutu gehien ez dagoela, eta normalean urgentziazko gauzak ez direla pasatzen, baina bai beti egoten gera hor, bai elkarlana, aurrak ere bai, arazonen bat edo baldin badaukate azkenean, begiralea hor dago, baina koordinatzailearen figura ere garrantzitsua da, eta egoten gera 10 minutu edo bakoitzean, eta horrela, bueltak atxalde osoa. Gure kasuan, guk eskaintzen duena da 2 orduko saioak, aipatu bezala, eta 2 orduko saioetan LH bat eta 4 egun eta ordu berean. Guk ukitugu 8 hezitzaile, bakoitza 10, 12, 13 aurrekin, hezitzaile bakoitza, eta gero beste hezitzaile bat aurri gabe. Ikuste genuelako beharra, eosein batek mina hartu, eoser, bintzat hezitzaile betaldiak ingeatu, eta libre dago noi, pixkat, komodin bezala. Eta hola zaten dugu, eta 2 orduko saio gortako. Bai guk pixkat aipatu, 2 orduko saioetan bai ikusi deula, pixkat gurasoi utzi dioula, alta zaigu, 2 orduko eskaintza horrekin, gurasoak denbora hoi, ordu bete biharrean 2 eukitzeak, jarduera fizikoa egiteko, aprobetxatu du batuko bestek, ibiltze jutego, kiroldei jun eta esan izan dugu kirol teknikariak, etorrizko zaizkigu gurasuak, eskainiko diogun, eskaintza bat jarduera fizikoa egiteko. Eta bere alde positiboa horri atei egu. Oarsoaldean, ikastetxe bakoitzak erabakitzen du zenbat ordu astean egin saioak, batzuk egiten dituzte orokorrean, dire 2 ordu 2 saio astean, 2 ordukoak, eta gero larunbatetakoa, baina badaude ikastetxe batzuk, eta gehien bat aurten ikastetxe handiek espazio aldetikan eta arazoak izan dituztela, badaude ikastetxeak astean behin ordu terdiko saioak eskaintzen dituztela. Oarsoalde guztian egongo dire 70 begirale inguru lanean, eta hori ikastetxe bakoitzak dauka estruktura desberdina, moldatzeko modu desberdina. Galdera... Nik orokorrien mai gainen jarri nahiko neuke hausnarketa bat, ez? Hasieratik ikusi dut hau
hemen hanka bat falta sala, eta iruditu jate, aisialdi munduarekin, hezkuntza ez formalaren munduarekin, badagoela beste sistema bat, bai? Gipuzkoan gainera oso errotuta dauela, balio hezitzaileekin lotutakue, parekidetasuna, inklusio, kulturartekotasun, euskera, jolas, ez? Eta, herri bakotxien izen desberdinat euki aldau, ludotekak adibidez, ez? Aisialdi mundua. Iruditzen jate, eraldaketa batein bier baldin badugu, gaur egun antolatuta daukagun moduan, hau da, sistema bat eskola kirolarena, beste sistema bat aisialdi eta ludotekena, bai, gure artien bereizketak egin deko guzela, eta adintarte batzutan, helburu bardinek dekoguz. Ni ez nator kirol mundutik, ni hezkuntza ez formaletik nator. Orduen, helburuak era bat konpartidu egiten duguz. Ze mugimenduarena, jolasarena, aisialdi munduan hori helburu bada, bai? Eta orduen, iruditzen jate, eraldaketa prozesu honetan, sistema hau be kontutan hartu beharko geunkela. Hau da, egin beharko gendula, ez kirol ikuspegi orokor batetik, ez? Ez herrigintzatik egin beharko gendula, eta herrixen ze eragile dekoguz. Herrixen dekoguz, gure herrixen, ez? Bergaran adibidez badaukaguz, ludotekak dauzkagu, aisialdi taldiek daukagu, eskola kirola dauzkagu, eskolak, bai? Eta sortu beharko dugu zeozer, bai? Ez eskola kirol alde batetik, ludoteka bestetik, bai? Sortu beharko dugu zeozer, danontzako amankomuna izen aldala. Bueno, hori izan da, aurkezpen danak entzuten egona zenien, ni nire buruen irudikatzen egona zena esan dut, jo, sistema pilo badekogu sortute, helburu bardinekin, ze kirola egitearena, mugimenduarena, jolasarena, bai, ume aktibo batzuk eukitearena, hori sistema danon helburu da. Orduen, beste barik ez da galdera bat, zan, hausnarketa bat, berakor mutil batek egin dago aportazio bat, ez dakit jundan, bai, usteote hortik jun aldala be bai, ez, hausnarketi edala, ez da eskola kirola zelan eraldatu behar dugun, ze eskola kirola danok lotzen dugu, kirolaren konotazio txarrenekin agian, ez? Baina sortu behar dugu zeozer orain arte egon astana, bai? Zuek zuen herrixetan sortu dozue, bai? Baina iruditzen jate, eraldaketa prozesu honetan, beste hanka hori, Amaiak esan daben moduan bebai, ez? Aisialdiaren hanka hori, hezkuntza ez formalarena, kontutan hartu behar dugula benetako eraldaketa bat eitzeko beste barik. Bueno, nagore, primeran datorkit hori bukatzeko, ze beak aipatu duna izango litzateke herri hezitzaile bat sortzea, ezta? Orduan igual borobiltzeko ondo datorkigu, eta ikusita ordua ere gainean degula, igual bukatzen jungo gea, bai? Bueno, mila esker benetan gaurko jardunaldi hauetan parte hartu zuen hizlari, entzule, teknikari denoi, denon ekarpena beharrezkoa izan bai da, topaketa hauek aurrera ateratzeko. Jakintza zuela, oinarriren asmoa badela topaketa hauek hasiera bat besterik ez izatea, hau da, eskola kirola eraldatzen, abiatzen zareten herriekin foro bat osatzeko asmoa badaukagula, noiz benka elkarrekin bildu, bakoitza egiten nahi den pausoak konpartitu, kezkak, ilusioak, iruditzen zaigulako elkarrekin gainditzea erresagoa delako. Eta hoxe izango ez zuela gure berri, ondo segi eta hurren arte.